eta sarrera bat atea un viva con una verja, pues ahí tienes que entrar. Claro, su Corte Inglés era Hola, hola. de la General Esquerra Hola, hola. abajo, nada más empezar la costa de abajo, Sí. Hola, hola. Hola, hola. Hola. Hola, hola, hola. Hola, hola. Hola. Puto lío ya. Está todo enganchado. Hola, hola. Hola, hola. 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 Entonces ese retira. Ese retira. Igual el ratón para este, igual, me hace falta. Ah, vale. Hola, hola, hola. Luego lo único que tendremos que hacer es coger de aquí el cable y llevar aquí, ¿no? Sí. O tienes dos. ¿Van a entrar de ahí también? Sí. En la primera no, ¿eh? En la primera esto no. No llega. De hacer así tengo que venir aquí, cuando cambie tengo que venir aquí también de cable. Por aquí, para el proyector solo tengo un cable. Tengo otro ahí. A ver, la persona que va a hacer desde aquí, ¿necesita tener el ordenador aquí? ¿O es solo para pasar la diapositiva? Porque lo que decía, que te deben pasar la diapositiva. Sí, si a él le da lo que ver. Él tiene que ver. ¿O podemos colocar ahí? Pero, tiene que ver, claro, tiene que ver como segunda pantalla. Claro. Bye, Chris. Right. Bye. Vale, déjame pensar. Nada, le cambio y ya está. ¿Estás aquí? Vale, hoy te doy a un láctea. Se hacía sábado y
también el esto. Al final es solo pasar. Esta es la presentación, ¿no es? Esta es la presentación. Pues esta va la presentación. Entonces aquí lo que tenemos es, al principio tengo que tener el control yo. Pero tú tienes el pasador de diapositivas, ¿no? ¿No tienes un pasador? Sí. ¿Tienes que tener el control de este? Sí, sí. ¡Kaixo! Al principio, antes de aquellos, dices. Es que yo necesito tener el control. Pues no es la misma diapositiva, no es la misma presentación. Sí, es la misma. Porque hasta aquí tengo yo el control. Es que necesito yo el control. Ellos, nada, enchúfame aquí. Te enchufo aquí y aquel lo mismo. O sea, ellos verán la misma presentación, pero yo detectaré cuando anda cambiando y ya sé cuándo va a decir qué, entonces le voy cambiando yo. ¿Entiendes? Voy a buscar un cable. Erra egiten da benien, eta nik igerriko noiz aldatuko hauen A ereduaz edo B ereduaz edo B ereduaz
dauena, baina nik aldatuko zaz. Baina ordenadorea kabiarekin Nos mataréis luego. baina hori leikegu nik ikusteko? Zuk, ala santzen Nik unatzot? ikusteko? Eta zeratik ez du egiten hau, nik ikusteko. Baita. Eta jazta ikusten dut. Eta ni hemen hau, edo hemen, eta ni ikusten dut, eta ni hemendik ikusten dut. Bip. Aurreneko fila hoetan, aurreneko bilat. Hor da espezial ditu. Baiza. Hoi kasieran da, Josune Zabalak. Gero, Arantxa Gabiarko leku hona. A ver. Da, bergakoak. Lamaño Etxeberrikoa. Besteak zubikua. Elegante atzean, da, Justo Lamaño Etxeberrikoa da. Ama etxiberku ez da, ta! Zelan gehatzen da, ere? Hau kanpoa, Januaka, En directo. Streaming. etxea bialiko dut. Nahi bazute ikusi? Aurrian, bai. Ez, elkarrekin. Hemen egongo die, honei. Honei reserva ipini, Kris. Hemen reservak ipini. Amaiak nik usteot, bai, hemen. Amaia nun eseriko? Hemen. Erdian. Elkorokin datoz bi, Jonpeli eta Ketxuz. Hiru. Bai. Bai. Baina eskinan ez ipini autoridariak, Ipini hori da. Hori da. Bai.
Zer? Bai, el coro tita edo handikigo, mendikigo edo. Diego, ¿esto tiene enchufe? Ah, vale. Vale. Gaur el nik. Zein? Handik edo hemendik. Bai. Bueno. Egun esan zenuten ez, guztira zen magabe, 85.
Ahora. Hola, hola. 1, 2, 1, 2. ¿Me escuchas bien, verdad? Vale. Alto y claro. Bien, apago. Este es el 1. Apago el 1. Probamos el 2. A ver, a ver, a ver. A ver, probando. Sí, probando, sí. Hola, hola. Micro 2. Hola, 1, 2, 1, 2. ¿Comprueba en el display? En el display, no, arriba. Eso, en el micrófono 2, que es el de abajo, sí, vale, está bien. 747, ¿no? Vale. ¿Qué? ¿Me escuchas por un solo canal o qué? Los dos bien. A ver, probando, sí, probando, sí. Bien, bien. ¿Uno, dos? ¿Me escuchas? ¿Bien? Hola, hola, 1, 2, 3, probando, ¿bien? Hola, hola, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2.
Ezin dugu ahaztu, Eibarren orain dela 100 urte zeuden tailerretan langileek euskara erabiltzen zutela, baita laneko kontuetan ere. Armagintza zenean bertako jarduera nagusia, erraminten eta piezen izenak euskaraz erabiltzen ziren. Gaztelanianara jo gabe izendatzen zituzten. Horrek adierazten du zein normala eta produktiboa zen orduan euskara Eibarren. Momentu honetan, Eibarren 10 urteko euskararen plan estrategiko bat daukago indarrean. Plan hori, Akebai plataformaren bitartez bideratzen ari da, eta helburu nagusia 10 urte barru Eibarko umeak eta gazteak euskararen arnazgune izatea da. Eta badakigu Eibarren euskara berreskuratzeko oso garrantzitsuak izango direla, beste batzuen artean, bai lanbide heziketako zentroek, bai enpresek egin beharreko lana. Seguru gaude, gaur egun dituzuen gainerako erronkei erantzungo diozuen bezala, honi ere erantzungon diozuela. Dagoeneko enpresak asko lanean diharduzuela bide honetan, eta horrek aberaztu egiten du zuen aktibitatea. Nire aldetik, zorionak orain arte egindako lanarengatik lan munduan euskararen erabilera handitzeko ahalegina egiten diharduzuen guztioi. Eta animoak hemendik aurrera egin behar dena elkarrin lagunduta egin dezagun. Eskerrik asko. Eskerrik asko, alkalde jauna. Eta orain hitza pasatuko diogu Rikar Lamadrin Txaurraga, hor agertzen dan bezala lanbide heziketako teknologia eta ikaskuntza aurreratuen zuzendariari. Bai, bueno, egunon dan hori, lehenengo eta bien, eskerrik asko etortxegatik zu guzti, eta gero nire alboan daudenei ere, Nitxe, Miguel, Josune, azken finean hemen egoteak, adierazten du, euskararekiko gutariko bakutxok daukagun konpromesua, ez? Eta nola ez, salburu horretxatik ere, lanbide heziketako salburu horretxatik ere, hori aldan inean bultxatzea da gure asmoa. Gaur egungo egoeraren apurbete azalpetxo bat ematea da gaurko nire helburua, ez? Orain arteko egoera bat izan dugu lanbide heziketan, euskarazko eskaintzari lotuta, eta, azkenengo urte honetan, badirudi ez, saltotxo bat eman dugu, ez? Gaurko honetan hori da purtsubet adierazi nahiko nukena. Datu batzuk ekarri ditut, hori da, datu hauetan, ikusten duzuen bezala, urteka zelkatuta dago 2015-etik 2015-2016 ikasturtea, 2016-2017 ikasturtea, eta 2017-2018 ikasturterako egoera, ez? Egoera honetan ikusten duzuen beduan, A eredua azken urte honetan jaitxin da nabarmenki, gehien igondana B eredua izan da, eta D eredua pizkatxo bat igonda. Ez, berbada guk nahiko genukeen beste, pausotxo bat da. Hau da gure, lanbide heziketako gure erronka, ez? 2020-erako, eskaintzen diren zikloen 150 bintxet euskeraz ere izatea, ez? Hori izango zen kriston erronka. Eredu bakoitzera bagoaz, ikus dezakezue, adibidez, A ereduan, zen izan den bilakaera, ez? Nahiko zanguratsua da, ez? 2015-etik hasita, eta zein dan gure gaur egungo egoera. Jaitxin direla A eredua matrikulatzen diren ikasle kopurua. B eredura bagoaz, hor ere ikus dezakezue nondik hasi ginen, eta noen gauden gaur egun. Asmoa zein da B eredu guzti hauek, D eredu bihurtzea. Hori da erronka. Eta D eredura bagoaz, ikus dezakezue, 2015-an igoera bat egon zan, 2015-16 urtean gero jaitxiera bat dago, eta aurten igoera bat. Horretarako, zelburu etxetik apostu bat egin da, ikastetxe guztiei, purubete lagundu zaie B eta D ereduak eskaintzeko eta ataratzeko, ez da euneko unean lortu, azken bakizu hor, ikasleak berak aukeratzen duela eredua, eta lanbide heziketara datozenean askok,
lotzen dabe lan mundua erderarekin. Kontzeptu hori kontutan aukin da, beste pausotxo bat eman behar dugu, ez? Bai lanbide heziketako sailburuetzatik, bai Eusko Jaurlaritzatik, eta bai hemen gauden eragile guztien partetik, ez? Bada danok elkarlanean, nola uztartu lanbide heziketa, enpresa, eta enpresa munduan dagoen guzti hori euskalduntzea, ez? Danok ez badiogu behar beste garrantzi ematen, behar diren baliabideak jartzen. Baliabideak dio da denean ez nabil diru kontuaz hitz egiten, askotan baliabideak dire jarrerak. Ez baditugu horrek mai gainen jartzean, eta danok bide beretik joan, zailago egiten da guzti hau lortzea, ez? Orduan, gaurko nire bezu hori da, danok batera joatea, pausoak ematen ari garela, pausoak aurrerantza, onerantza, eta horrela jarri dezagula. Animo danoi, eta lanbide heziketako sailburu ordetzatik datorrita, eskerrik asko irakasle guztiei, ez? Azken finean, lehen behiosunerekin hitz egiten egonaz, eta lanekin egondakoarenaz, eta badakit irakasleak daukasun papel garrantzitsua guzti honetan. Orduan, eskerrik asko dan hori. Eskerrik asko zeuri ere, Rikar, eta orain Ainitz Blanco etxalekuren txanda. Bera da Laneki elkarteko presidentea. Aurrera, Ainitz. Egunon. Ongi etorria eta eskerrak eman nahi dizkizuet Lanekiren izenean, maikideoi eta Ibarrera hurbildu zareten guztioi. Gaurkoa, Jose Marik esan duen bezala, Izkelan jardunaldiaren 2. edizioa da, eta Laneki elkarteak hartu du lekukoa. Izkelan, Elgoibarko IMH institutoan sortu zen, 30-10 proiektuarekin, eta gaurkoa jarraipen bada, ez? Orduan, aurten Armeria ikastetxean ospatuko da Izkelan, eta hemendik aurrera asmoa dugu ikastetxe ezberdinetan ospatzera. 2018 urtean, Bizkaian ospatuko dugu Jurreta ikastetxean. Lanekik erronka hau hartu du, ilusioz eta gustu handiz, azken finean, Lanekiren helburua litzateke lanbide heziketan eta lan munduan euskara zabaltzea, ez? Euskaraz izatea. Orduan, Izkelanen helburua azken finean ere antzeko berdina litzateke, izango litzateke euskara nola sustatu bai lanbide heziketan eta bai enpresetan. Eta horretarako gaur esperientzia ezberdinak partekatuko ditugu, bai ikastetxeetako esperientziak, elkarte, erakunde eta enpresetakoak. Lanekik bere lana, bere erronkak horrela emateko talde handi batekin kontatzen du. Lanekiren elkartekideak dira ikaslan Gipuzkoa, ikaslan Araba, ikaslan Bizkaia eta Etel. Guztira, 79 lanbide heziketako ikastetxe, eta guztiak lanbide heziketako sailburu ordetzaren babespean. Bestalde, laguntzaile asko ditugu ere, Bizkaia, Gipuzkoa eta Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako Foru Aldundiak, Debagoiena, Buruntzaldea eta Tolosaldeko udaletxeak ere ditugu, Elai, Irizar eta Anpo enpresak dira laguntzaileak ere, Irale zerbitzua, berritzeguneak eta teknika. Eta azkenik, kolaboratzaileak ere ugari ditugu. Ikastetxetako hizkuntza normalkuntzako teknikariak alde batetik, eta bestetik egunero klaseak euskeraz ematen dituzten 5.000 irakasle inguru. Beraz, babes eta laguntza guzti honekin, 2018 urterako Lanekik egitasmo eta erronka ugari ditugu. Alde batetik, euskarazko bideo edizioak sortuko ditugu. Informatika, osasungintza eta mendekotasuneko euskarako ikasmateriala sortuko dugu ere.
hiztegi kolaboratiboarekin, irakasle eta profesionalekin lankidetzan arituko gara, multimediakin eta softwareekin ere lan egingo dugu, eta konpromisu bezala etengabe berritzen ari diren teknologiekin lan egitea izango litzateke. Aipatu lanekirentzako oso garrantzitsua dela enpresetako egonaldian euskara sustatzea. Lan mundutik geroz eta gehiago eskatzen da euskara, eta lanbide heziketatik sinisten dugu lan mundua euskaratu dezakegula. Beraz, lan honetan jardun dugu azkeneko demoraldian, eta honetarako sortu dugu lan enpresgida, dala zuen eskutan jarri dugun lana. Zentzu honetan ere, honetan oso garrantzitsua dela iruditzen zaigu, bai langabetu eta bai langileentzat eskaintzen diren ikastaroak. Orduan, esparru honetan lan handia dago egiteko, eta aurrera pauso handiak eman daitezke. Eta gaur hemendik, gustatuko litzaiguke, honen inguruan ideiekin ateratzea, eta dirazi ere lanekik lan egingo duela esparru honetan. Beraz, jardunaldi honetan, alde batetik esan dugu, esperientzia ezberdinak jasoko ditugula, baina adierazi ere gustatuko litzaigukela zuen ekarpenak jasotzea. Orduan, ekarpen horiek jasotzeko, erabili daiteke Twitter alde batetikan, Izkelan trolarekin, Facebooka ere erabili daiteke, eta bestalde jakinbai.eusek duen foroa. Beraz, adierazi, Izkelan jardunaldia emankorra izatea espero dugula, eta helburua behintzat esan dugun bezala, hemendik ekintza egingarriekin ateratzea. Zergatik, hemen bilduta egon gaitezken 45 ikastetxe inguruko ordezkarik, 10 enpresetako ordezkarik eta 20 elkarte eta erakundetako ordezkariak, 167 lanbide heziketako ikastetxeetara, 7.000 enpresetara eta 16.000 ikasletara iristeko aukera dugulako. Beraz, aukera paregabea daukagu, denen artean euskara zabaltzeko. Lan handia eginda, honen inguruan, baina oraindik badago lan egiteko. Beraz, animo eta denen artean eman diezaiogun egoak euskarari. Eskerrik asko. Eskerrik asko Ainitze, eta sarrera, ekitaldiaren sarrera, irekiera, harrera hau bukatzeko, hizkuntza sailburu ordetzatik datorkigu hizkuntza ikerketa eta koordinaziorako zuzendaria den Josune Zabala Alberdi. Zeurea da hitza, Josune. Kaixo, egun on denoi, eta ez zeren aurretik nahi nuke eskerrak eman Izkelan jardunaldia antolatu dezuen guzi hori, baita babestu dezuen guzi hori, horrez gain baita ere etorri zeraten nahi, ikasleei, zuen grabazio lanak zabalduko dituzuelako, eta ziurrenez horren arira lanean edo proiektu baten parte hartuko dezuelako, eskerrak arduradun guztioi, ona etortzeagatik eta zuen gogoetak gurekin partekatzeagatik. Eta, ni pixka bat etorri naiz hizkuntza politika sailburu ordetzatik egiten nahi gehan gogoeta txiki bat, modu oso laburran partekatzera ez. Aipatu dugu lan mundua euskara sustatzea, eta iruditzen zaigu guretzat ere erabat estrategikoa dela lan mundua euskaratzeko edo euskalduntzeko bidea urratzea, bereziki abiapuntu batetik. Hizkuntza gutxitu baten biziberritze prozesuan gabiltzala. Ahaztu gabe, hizkuntza gutxitu batek duen bidea, ez dela hizkuntza gutxitu eztan batek duen bidea, ez? Binda berriz, zailtasun, oztopo, eta ere berean aukera berri batzuen aurrean jartzen gaitu horrek, eta gure ustez horrek jartzen gaitu berrikuntzan, jartzen gaitu pentsamenduan, jartzen gaitu elkarrekin lanean, eta hor ikusten dugu alderdi positiboa, eta lan munduari ere bide batez hor ikusten diogu jomuga, sektorearekin hitz egiten dugunen askotan, formazioa bideratzen dutenekin,
enpresetan euskara sustatu nahi duten arduradunekin, Lanbide Heziketan dabiltzan beste arduradunekin, edo ingurune digitalaren ardura daukatenekin askotan aipatzen da. Oraindik mundua oso erdalduna da. Askotan eta karga moduan hartzen da, ez? Oraindik, gure hizkuntzaren bizi berritze prozesuan hezkuntzan asko egin dugu, ez? Deredua gainditu egin du guztia, ez? Gizarte sinistu du eskoletan gaztek euskaraz ikastea kalitatezkoagoa dela, hobea dela, euskaraz ikasteak balio erantsi badaukala, bai metodologietan, bai aurrera bidean, ez? Munduari begira, oraindikoain, ez, ikusi dugu, badago aurrerapen bat, hori positiboa da. Baina oraindik badaukagu zer prestigiatu, badaukagu zer landu Lanbide Heziketaren prozesuan, unibertsitatean ere bai, eta nola ez enpresetan. Horrek ez du esan nahi, aurrerapenek egin eztanik, eta aurrerapen horien aurrean eskerrak eman behar ez ditugunik alderantziz. Eskerrak ematea dagokigu Lanbide Heziketan egiten ari den lanari, enpresa askok egiten duen lanari, eta lanaren munduan, ingurumari horretan, bai administrazioa, bai hezkuntza, bai ingurune digitala, bai makinaria eremuan, euskaraz lanean diharduten pertsona, talde, erakunde ezberdinei. Eta bide horretan erronkak nahiko nituzke aipatu, eta garrantzitsuena, hizkuntza ez izatea hizkuntzaren bidez enpresa ikusteko modua, hizkuntza politikaren ez izatea ardura enpresa euskalduntzea, baizik eta enpresarekin batera hizkuntza politika lan eginez, ez, Ricard Lamadridek esan duen bezala, elkarrana beharrezkoa daukagu. Hizkuntza politikatik ekarpena egin genezake, hizkuntza nola kudeatu genezaken, zer izan daiteken hizkuntza gutxitu baten bizi berritze prozesuaren bidea, beste esperientzia batzutatik, baina beharrezkoa daukagu enpresa, bere filosofia, bere egiteko moduak partekatzeko eta bide horretan hizkuntza eta enpresan arteko loturak bilatzeko. Ez enpresa bakarrik, baita administrazioa edo hezkuntza ere ez. Eta nik uste dut hori dela erronkarik nagusiena. Hizkuntza albozko tokitik ikusi beharrean, enpresaren ardatzarekin batera edo kudeaketarekin batera hartzea, ez? Hori da adibidez, Jaurlaritzatik bultzatu da Neuslan programa, gero aipatuko da ziurrenez, eta hori da gure agenda estrategikoan ere behin eta berriz aipatu nahi duguna, ez? Euskara ez da gai bat, euskara da beste gai guztien zehar lorreba, ez? Horrela ulertzen dugu, eta guk ere horrela ulertuz nahiko genduke lan mundua euskalduntzen lagundu. Bide horretan, euskara aipatzen da, baina aipatu nahiko nuke bigarren erronka. Guk hizkuntzen kudeaketaz nahi genuke hitz egin. Enpresaren baitan ditugun hizkuntza ezberdinez. Eta hor, euskarak nun duen lekua, eta hor nun euskarak prestigiatu genezaken. Besteak baztertu gabe, nola indarberritu genezaken euskararen erabilera eta euskararen kudeaketa enpresa horretan. Bide horretan badakit, bai Lanbide Heziketan, bai enpresa munduan, bai aholkularitza eremuan lanean zabiltzatela, eta alderri hortatik esker honeko gaude hizkuntza politika sailburu horretan, asko daukagu ikasteko, emateko ere bai, eta hori ziurrenez elkarrekin asko zobeto ingo dugu, eta horretara behintzat gu prestatzen gea. Eskerrik asko, eta ziur hemen ere ekarpen politiak esanguratsuak egingo diala, eta horiek entzuteko gogotsu ekingo diogu jardunaldiei. Eskerrik asko, Josune, eskerrik asko beste aurrekoei ere, Miguel, Ricard eta Ainitz, eskerrik asko Lauroi, eta orain utziko zaituztet Amaia Uribe. Amaia Uribe Euskadi Irratiko kazetaria da, eta hemendikan aurrera ekitaldiaren gidari, moderatzaile, zuzendari, berak egingo du, nik baino askoz ere hobeto. Eskerrik asko.
Egunon guztioi, ongi etorri epel honen ostean aurrera egingo dugu bete-beteta baitator izkelan jardunaldia, argi geratu da ezta euskaratik eta euskaraz bizigura dugula hezkuntza arloan, lan munduan eta gizartean oroar, eta hain zuzen ere hemendik aurrera helburu horrekin bai enpresek, bai lan heziketa zentroek, erakundek zein norbanakoek hartutako konpromisoak ezagutuko ditugu. Hasteko Mikel Irizar izango dugu gurekin, dakizuen moduan Gipuzkoako Aldundiko hizkuntza berdintasunerako zuzendaria da bera, eta berarekin euskararen egoeraz hitz egingo dugu, martxan dauden hizkuntza politikoez eta baita etorkizuneko erronkez ere, ostean euskararen eskubideen gaia jorratuko dugu, eta horretarako Nor Hobeto Aizpea Abrizketa baino, Kontseiluko Euskararen Eskubideen Protokoloaren koordinatzailea da bera, ostean enpresa egonaldietan euskara sustatzeko dauden planei irekiko diegu leioa, Laneki Elkarteko Kepa Altuberekin batera, indarrak hartzeko tartea izango dugu gero, kafe eta guzti ongi etorriko da eta pilak kargatuta mailingurua izango dugu goi mailako gonbidatuekin gainera. Euskararen inguruan hartutako planez hitz egingo dugu beraiekin, eta beraiek kontatuko digute baita ere zer egin behar den euskararen egoera hobetzeko. Beraz, mailinguru polita izango da, eta esan bezala goi mailako gonbidatuak izango ditugu hortxe ere. Elai taldearen izenean Anajen Arbaiza, Kabiako gerentea Arantza Lekuona, Armeria Eskolako zuzendaria Imanol Urresti, EASO Politeknikoaren izenean Miguel Ángel Elkoro Berezibar, SD Eibar Fundazioko ordezkaria Mikel Larrañaga, eta zinegintzaren sektorea ordezkatuz, Handia eta Loreak filmetako zuzendari taldeko kidea Jose Mari Goenaga. Ikusten duzuen moduan denetik eta denontzat dugu gaur izkelan jardunaldi honetan, Mikel Irizar ere prest dugu, beraz txalo bero bat berarentzat eta hasi dadila izkelan. Ez erin baino lehen txalo jasotzea, ez dakit ba. Entzuten da? Bai. Bueno, eskerrik asko Mikel gurekin egotearren, esan dugun moduan Gipuzkoako Aldundiko hizkuntza berdintasunerako zuzendaria zarazu, eta, bueno, hori orain daukasun kargua, baina, bueno, aurkezpenik ez du behar Mikelek, danok ezagutzen duzue, euskararen alde urteetan egindako lana, topagunean ere aritu da, euskarazko edabideetako kolaboratzaile ere bai, eta ez da bezala duela 2 urtetik kargu honetan dago Gipuzkoako Aldundian. Beraz, Mikel, legegintzaldi erdira helduta ze balantze egiten duzu? Gauza interesgarri asko ari da pasatzen. Eta lehen entzun dugu mailan hitz egiten ari ziren, gaur egunia olakoetan beti zaioten gara nork zenbait segundu pasatuko diren elkarlana edo lankidetza ipatu baino lehen. Eta dano daukagu oso garbi lankidetza behar dela, baina nik esan dezaket, ez? Bai. Nik esan dezaket, ni nabilen ingurutamentzat lankidetza hori gauzatzen ari dela baita ere. Urrats importanteak ematen ari dira. Izan ditugu, iraganean izan ditugu arazoak lankidetzarako, izan ditugu tentsioak, erakunde eta gizarte eragileen artean, erakundeen artean, gizarte eragileen artean, bueno, gatoz, iragan zail batetik, eta iragan horrek sarri galera zindigu eraginkorrak izatea. Bizi berritze prozesuan, gauza asko ditugu oso ondo, baina beste gauza batzuk, gelditu zaizkigu erdizka edo apaltzen ari dira, ez ditugulako indarra behar bezala bildu. Eta nik uste dut orain, ari direla konfiantza esparru berria sortzen, ari direla posizioak hurbiltzen, ari garela ikuspegia partekatzen. Eta zentzu hortan, nik uste dut, oinarri oso on bat jartzen ari garela aldi emankor baterako. Hori da nire balantzea. Mikel, karguaren izena bera ere deigarria da, hizkuntza berdintasuna aipatzen da zergatik. Kostatu zitzaidan pixka da konbentzitzea, nire ingurukoak, baina euskera ez dugu aipatu behar da. Ez, planteamentua da, diskursoan ere lankide batek, Gotzonegiak deitzen diot diskurso errepublikarra, baina badauka hortatik pixka bat. Oinarrian dago balio unibertsalen formulazioa. Balio unibertsalak dira Frantziako iraultzak konsagratu zituena gorati da diskurso republikarra. Askatasuna, berdintasuna eta orduan fraternite ezan, hirugarrena gaur egun justizia soziala izan daiteke. Kontua da, euskaltzaletasuna
handia da, beharrezkoa da, indartsua da, baina berez mugatua da. Gurean bi hizkuntza dauden tokian, euskaltzaleak dauden bezala erdaltzaleak egon daitezke, eta horren diskurso euskaltzaleak bere muga ditu. Behar dugu, eta euskaltzale asko behar ditugu euskerak indar hartu dezan, baina beste engana iristeko eta besteak konprometitzeko, euskerarekin konprometitzeko behar ditugu diskurso gaur egun inklusibo esaten da, baina haiek ere arduratan sartuko dituzten diskursoak. Eta askatasunarekin da, berdintasunarekin da, justizia sozialarekin, hemen dano gaudela konprometituta izan euskaltzale edo ez. Orduan, nola formulatzen den diskurso hau? Lehenengo, bi hizkuntza ofizial balima daude, eta esparru ez araututan beti, araututako esparrutan arauak dio, baina bestela, pertsona batek libre izan behar du, nahi duen hizkuntza hautatzeko. Askatasuna behar du. Askatasun hori ez da askatasun, ez badago berdintasuna, aukera berdintasuna. Ez balima dira bi hizkuntzak, ezin badira bi hizkuntzak hautatu askatasun berarekin. Beraz, eta badakigu hori euskararen kasuan ez dela gertatzen. Berdintasun hori bermatzea da helburu nagusia. Eta hirugarren kontua da justizia sozialaren ideia edo, eta bi formulazioa niretzat adin badaukagunok, nik batzutan propio ataratzen dut, nik ez nuen euskal eskolari jaso, euskal eskola debekatuta zegoelako. Gaur egun esaten dutenean, baliabide asko jartzen da euskararen alde, justiziazkoa da euskararen alde baliabide asko jartzea, entzuen ere lehen baliabide asko eta indar asko jarri zelako euskararen kontra. Orduan, hiru elementu hauekin, eraiki daiteke diskurso batia ohiko euskaltzaletasunaren parametrotik irtetzen dana, jendea konprometitu, zuk ez baduzu nire euskara ulertzen, zuk nire askatasuna zapaldu iten duzu, hori esan daiteke, diskurso honetan jarrituta. Eta hori, diskurso horren sintesi bezala, berdintasun hartuta beste bi balioak edo jasotzen ditune balio zentral bezala, hizkuntza berdintasuna. Eta azierto bat izan zen gerora ikusi da, ze berdintasuna ezberdintasunen kontrako burruka, edozein mailatako ezberdintasunen kontrako burruka da, gaur egun segurasko mundua mugitzen duen helbururik printzipalen da. Eta orduan, esan nahi du, euskararen alde egitea sartzen dela nolabaiteko burruka kolektibo baten, o burruka universal baten, mundu hobe baten alde. Orduan, horrekin ere nik uste ondo jokatzen dut diskursoa. Gipuzkoa beti izan da inguru euskalduna, baina azken datuen arabera erabilera berantz doa. Zer dago datu horren atzean eta arduratuta zaudete? Gipuzkoa izan da euskalduna, baina gaur egun dana, baina askoz ere eraldunagoa izan da. Eta hori badakigu. Beste modu baten zen euskalduna, baina euskerak irabazi ditu esparru formal asko, esparru garrantzitsu asko, eragile asko, nik beti izatea Gipuzkoako Foru Aldundiko diputatu kontseiluan bilerak euskeraz egiten dira duela 3 legealdi gutxienez. Eta 3 legealdietan pasatu dira alderdi diferenteak diputatu kontseilutik. Orduan, hori bada erregistro formal oso garrantzitsu bat, boterearekin lotzen duen referentzialtasun garrantzitsu bat. Baina gero egia da, hazkundeak dauzkala bere mugak edo bere baldintzak, eta pentsatzen genuen, behin bidea, behin asizkeo, biziberritze prozesuan hazkundeetan asizkeo, hazkundea izango zala uniformea eta betirako bere hortan. Eta datu batzuk adirazten dutena da, eraginkortasuna galtzen ari garela, formula zarrak berritu behar direla, edo formula berriak asmatu behar direla, berrikuntza asko behar dela, eta eruditzen zaitu garela urte batzutan, konfiantza gehiegirekin, hau bideratuta da. Zorionez, egoera hori buelta ematen ari gara, eta nik uste, eta honeko, badaramagula urte mordoska bat, pentsatzen zer egin behar dugun ezberdin, eraginkorrago izateko, eta rekuperatzeko lehenko bizi indarrura, o bizi berritze prozesuaren erritmoa rekuperatzeko. Eta orduan, kezkagarria da bere neurrian, adirazten dulako arrisku batzuk, eta egon daitezkela galera batzuk, beraz, horrek abisuak dira, reakzionatzeko. Nik uste dut, nik gaurko egoerari, gaur egun biziberritze prozesua, bizidun egoerari, izen asko jarri zaizkio, guk diputazioan bidegurutzearena erabili dugu askota, mesanalea, palaldia, gustatu izaidan, Iñaki Markok, soziolinguistak emantzun definizioa zen,
krisi aktiboan dago biziberritze prozesua. Hau da, krisia bai, krisia suposatzen dulako, lehengoarekin bakarrik ez dugu behar bezala aurrera ingo, baina aldi berean krisi aktiboan gaudea da, soluzioen bila gabiltza. Eta orduan horrekin bi elementu horiekin iruditzen zait ondo ertengo garela aurrera. Eta zer egiten ari zarete dakiten horiek euskara erabildezaten? Bueno, hemen gauza asko daude, erreferentzia asko behar dira eta mezu asko behar dira. Gaur egun, nun daude arazoak? Adibidez, Euskaldun berriak gehienak gazteak dira, hori da urratxo oso importante bat, baina gazteen ibilbide linguistikoan, badaude bi zulo beltz haundi, badaude arazo soziolinguistikak, eta soziolinguistikak ni baino dakitenek esaten dute, familia gazteek euskera, euskera eskolan ikasten duen umeak, gero etxea ez badauka euskalduna, gurasoek ez badira, eta gero eta gehiago gertatzen da, baina euskera bihurtzen zaio alemana bezala, eskola alemanera joango baliz bezala. Alemanek ikasten duan, baina gero aleman horrek ez dauka bere etxean, ez dauka jarraipenik. Orduan badaude olako arrazoi batzuk, nolait, sakonagoa direnak, baina gero daude, nire ustez bizulo beltz, ibilbidearen biziberritze, pertsona baten hizkuntza autuaren finkatze prozesuan, badaude bizulo beltz. Bata da ikusentunezkoena, eta bigarrena da lan esparrua. Ikusentunezkoetan garbi dago asko konsumitzen direla, eta hor euskerazkoen kuota oso bajua dela, eta hor, orain txibiligare diputazioan urtebete eta pikuko laborategi bat indugu horren gainean, eta uste soluzio bat laiztera orkesteko modu izango garela, laborategi gonkor bat ikusentunezkoen sektorea, euskerazko ikusentunezkoen sektoreari mesede ingo dion proiektu bat, tabakalerarekin lotzen dana eta bar, eta bestea da lan esparrua. Lan esparrua, Patxiza ez aipatu zuen elefantea hemen dagoela, eta hor egia da, hor asko daulaiteko, baina aldi berean hor ere aktibo gaude. Orduan, iruditzen zait, momentu honetan oso garrantzitsua dela olako jardunaldiak adibidez, elkarren berri jakiteko, ekimen ezberdinak nun dauden jakiteko, eta ekimen horien artean osagarritasuna bilatzea, sinergia bilatzea, eta nolabait, indarrak biltzea. Iruditzen zait, jaurlaritzak, diputazioak, udalak, laneki eta abar, eta beste zenbait dinamika ortizia da biltzatzen, hori dana bildu ezkero, iruditzen zait kapaz izan gaitezkela, honi buelta bat emateko. Aipatu dezaket, aurreatzen dizuet, pixkat giroan eragiteko, edo referentzialtasuna indartzeko, euskaren referentzialtasuna lan esparruarekin indartzeko, hil honen bukaeran sinatuko dugula Gipuzkoako aldundiak eta Gipuzkoako, esango nuke, erreferente publiko nagusiak tartean enpresa elkarte eta referentziazko enpresa handiak sinatuko dugula konpromiso bat euskararen alde, lehen esan dudan hizkuntza berdintasunaren diskurso horrekin, hau da, Gipuzkoan desoreka dago hizkuntza aldetik, eta Gipuzkoako eragile hoi badagokigu, badukago erantzukizun bat, egoera horrekin, badagokigu euskarari lehentasuna ematea orekatze aldera, egoera orekatze aldera, eta iruditzen zait hori simbolikoa izango da, jarraipena izango duzu modutan, prozesua oso aberatze izan dalako, eta konpromiso hartu da elkarrekin bide bat egiteko, baina iruditzen zait hori bialdu dezaket mezua, argazki hori iruditzen zait indartsua dela, baina gero hori praktikara eramateko hemen gaudenon artean lankidetzan hori da nik uste giltza berriro. Esan duzu ezinbestekoa dela lan mundua euskalduntzea, hor baduzue programa bat, LP Euskaraz, kontatu pizkat zer den, zenbat enpresek eman duten izena? Bai, datuak eskatu nituen atzo, eta hau da programa bat, duela 3 urte hasi zena, lanekidekin lankidetzan, laneki proposatuta, eta bere helburua da gazteek, lanbide heziketako gazteek praktika egite dituztenean enpresetan, enpresak bermatzea euskera zingo ditula praktika horiek, hau da zubi moduko bat, azkenean ohitura batzuk lantzea aldera. Orduan, 2015ean 112.000 euroko poltsa batekin jarri zen planteamentua martxan, eskatzaldiak enpresak 100 gora izan ziren, da ikaslea 250 inguru. Urren urtean jetxiera bat egon zen,
diru poltsa iguala jarrita etzen poltsa guztia konsumitu, ez dakigu justu zergatik, eta 2017an maila horta mantendu da, eta 15.000 bat euroko poltsa, eta 160 bat ikasle. Guk hemen daukagun arazoa da, gero, laguntzak ematen ditugu, baina gero ez daukagu ikuskatzeko eta horien jarrepen sakon daiteko hori erakundoi danoi pasatzen zaigu. Eta pixka bat galdu iten da, gure hobetzeko gaitasun pixka bat galdu iten da, bide hortan, ez da? Horro zuen... Hombre... Gube hemen gaude, Gube bai, hemen. Gube bai. Aixo. Baita, bai. Hori beste bizitza baten, bai. Ez.
hizkuntzaren edapena eta hizkuntzaren interklasismoa Euskal Herrian baina handigoa izango da. Katalunian elite euskaldunak, elite katalan zaleak izan dituzte eta katalan ezin dutenak Euskal Herrian askoz ere gutxiago izan dira. Edadura ere lortu zuten lehenago gurea guk baino lehenago. Euskara batuak datorren urtean beteko ditu 50 urte eta katalan batuak uste 200 urte gehiago badituela. Orduan, aurretik ibili dira eta beste egoera daukate. Baina, bueno, bai, nire ustez, bai balio du, Kataluniako adibidea balio du, hizkuntzaren zentraltasuna aldarrikatzen dugunean, ikusteko, efectivamente, lortu daitekela Kataluniako parlamenten gaztelania bakarrik entzuten da Espainiako telebista begira dagoenean. Bestela, dana egiten dute katalanez. Eta hori da nik sarri epatzen dudana. Hemen posizio politiko ezberdinak balima daude ere, eta oso elkar kontrajarriak, baino izan daitezela, espresatu daitezela euskeraz hori da helburua. Bueno, badukagu lana. Eta ez politikan bakarrik, ez da. Gizartean ere bai, bertara joan eta dene katalanez egiten digute, naiz eta jakin bertakoak eskarela, agian hemen ere... Bai, konbentzimentu handia dago, alde dituzte elementu batzuk, densidade handia, katalana oso edatua dago, hurbiltasun linguistikoa, katalana ulertzen errazago da, eta hori, errazago dut hurbilketa. Gero, guk ere nik uste batzutan posizio nahiko batzutan gogorregia plantatu ditu. Laukika monarrez esarri kontatzen dut txiste bada, lagun bat, euskeraz ikasten azizan lagun bat, eta saiatu zan bat, urtetan ikusi gabe egon, da berez ere beragin alkartu zanean, esan zion, zen moduz, zean da, ya lo del euskera ya lo tengo dejado, ¿qué pues chica esango zion? Eta erantzun ziola, mira, ya estaba harta, todos me corregíais y todos diferente. Osea, batzutan, euskaltzain estupendo jartzen gara gehiagitan, eta hizkuntza berdintasunetik egin behar dugu, bestearena askozere gehiago, askozere lasaiago hartu, errespetatu, eta saiatu guk gurea ganora ziten da, konbentzimentu ziten da. Hori hola ingo baina du danok, guk danok gaur egun, euskeraz dakiun danok, beti euskeraz ingo baina du gure harreman guztietan, euskaren presentzia areagotuko litzateke, baina disparatuko litzateke momentu baten. Hortarako baldintza sortu behar dira, ulermenarena, eta beste zenbait emezu, baina neurri handi baten gure indarrean ere badago koska. Apuntatuta orduen horrekin geratuko gara. Eskerrik asko Mikel Irizar gurekin egotearren, primizia hori emotearren hile amaieran gertatuko dena, eta txalo zaparrada batekin agurtu dezagun. Bueno, egunero ikusten dugu Euskal Hiztunon eskubideak etengabe zapaltzen direla, etengabe urratzen direla, hainbat okitara joan eskaituzte euskaraz hartatzen, ezin dugu egin gurako genuken guztia euskaraz egin, gai sakona da euskararen eskubideena, eta horretarako datorrela mesedez Kontseiluko euskararen protokoloaren koordinatzailea Izpea Brisketa. Txalo bero bat berarentzat. Entzuten den, bai. Nik gaur etorri naiz hizkuntza eskubidea bermatzeko protokoloa eta Euskal Herriko kaiera aurkeztera. Lehengo urtean, Kontseiluarekin eta Donostia 2016 kultur hiriburutzaren baitan aurrera eraman genuen proiektu bat izan zen. Beraz, azalduko dizuet zer den protokoloa laburki eta sartuko gara protokoloa eta lan munduan ze ekimen eta ze lanketa egiten ari garen ikustera. Protokoloa hizkuntz komunitate bateko hiztunen hizkuntza eskubideak bermatzeko tresna izan nahi du, gizarte eragileen proposamen bada, hemen ale batzuk ere badituzue, gero ere ikusi nahi baduzue,
Neurri zehatzak biltzen ditu 185 neurri hain zuzen, eta lehengo urteko abenduaren 17an aurkeztu genuen, Kursal Jauregian, horre ikusten duzuen argazkian, Europa osoko gizarte eragile ezberdinek. 30 hizkuntz komunitate baina gehiagokoren sustengoa izan zuen, eta 121 eragile izan ziren lehenengo sinatzaileak. Euskal Herritik 50 bat eragile izan zirelarik. Zein da bere balioa, azkenean eragile ezberdinek partekatua eta adostua da, esan dudan bezala Donostia 2016 fundazioak eta kontseiluak aurrera eman zuten proiektu bat izan zen, sustatu zutena, nazioarteko 6 erakunde esanguratsuk antolatu zuten, beraien babesarekin aurrera eraman zen, erakunde horiek hizkuntzen alorrean eta gatazken alorrean aholkularitza lana egiten dute, eta beraiek batzorde zientifiko bat izendatu zuten, 15 linguista eta juristez osatua, eta gizarte eragileek egindako proposamenak bateratu eta protokoloa redaktatzeko batu egin ziren. Beraz, bere balioa da azkenean partekatua eta adostua izan dela eragile ezberdinen artean, Europa osoan partekatua izan dela eta berme zientifikoa baduela. Horrek, beraz, esan dudan bezala, 185 neurri zehatz biltzen ditu gizarteko alor ezberdinetan. Hemen, badago kultura, hezkuntza, alor sozioekonomikoa, alor administrazioaren alorra, onomastika eta edabideen alorra. Guzti horiek, printzipio orokor batzuen baitan, bildu egiten direnak. Eta printzipio orokor horiek eskubideetan oinarritzen direnak. Honek egiten duen hasierako tesia da, hizkuntza eskubideak giza eskubideak direla, eta hizkuntza eskubideak sujeto gisa hizkuntz komunitatea daukatela. Alor sozioekonomikoan landu ditugun alorrak izan dira kontsumo harremanei lotutako neurriak, lan eremua eta lan merkatuari lotutako neurriak, eta enpresek eta sindikatuek eduki dezaketen gizarte erantzukizuna, beraz sustapenari lotutako neurriak. Administrazio publikoan eta instituzioetan guri bereziki interesatzen zaigun alorra izango litzateke kanpo kontratazioena, nola bermatu euskara erabiliko dela kanpo kontratazioetan administrazioarekin, beraz hor neurri batzuk biltzen dira. Hezkuntzaren alorrean gaur interesatzen zaigun alorrak dira lanbide heziketa eta helduek hizkuntza gutxituen ikastea, beste alor guzti hauek ere landu ditugu dagozkien gizarte eragileekin, eta egia da alor honetan batu egiten dela hezkuntza eta alor sozioekonomikoa, eta da alor bakarra bi eremuak batu egin dituena. Beraz, konkretuki gaur egun dokumentu hori eukinda, dokumentu horrek 185 neurri biltzen ditu hizkuntza eskubidea bermatzeko, baina oso egoera ezberdinetan daudenez hizkuntzak Europa osoan zehar, eta dokumentua berdina denez Europa osoko hizkuntz komunitate guztientzat, gaur egun egiten ari garen ariketa da egokitzea euskal egoerari. Jakin da, Euskal Herrian baditugula 3 eremu ezberdin eta 3 eremu administratibo ezberdin, beraz eskumenak ezberdinak direla eta eskumen maila berean ere kompetentzia desberdinak badaudela, ez? Orduan, neurri bakoitza egin nahi duguna da, azkenean ibilbide horri bat marraztu nahi dugu neurri bakoitza nola bete beharko litzateken adostu nahi genuke berriro ere gizarte eragileekin. Horretarako lehenago egoera, zein den egoera, neurri horren egoera tokian toki aztertu, laburki, eta gero zer egin beharko litzateken neurri hori indarrean egon dadin jaso. Eragileak bere ustez zer egin beharko lukeen litzateken jaso. Jakin da, EAen edo iparraldean proposamenak desberdinak etorriko direla, maila desberdinan daudelako. Neurri batzuk hemen jadanik betetzen dira, edo betetzen dira, baina nahikotasun falta dago, eta beste aldean ez dira betetzen.
eta orduan neurriak desberdinak izango dira. Orduan, neurri guzti horiek jasotakoan, edukiko genuke egoera nahiko zabal bat, 3 eremuei lotuta, eta ondoren, ibilbide horri bat markatzeko genuke, ni nago 4. mailan, 5 eta 6 eta 7. mailara iritsi behar dut, ni nago 1. mailan, eta aurrerago iristeko ibilbide horri bat egin behar dut. Beraz da oso, nik esaten dut, ala karta, pixka batez, bakoitza bere realitatea lotuta. Konkretuki lanekidekin, hezkuntza alorrean eta alor sozioekonomikoan 31 neurri landu ditugu, lanbide heziketa eta trebakuntzari dagokiona, irakasleen trebakuntzari dagokiona, helduek euskara ikasteari dagozkionak, hauek ere helduen alfabetatze eta euskalduntze alorreko eragileekin landu duguna, kurrikuluma, irakasmateriala, eta gero alor sozioekonomikoan, lan merkatuan eta lan eremuan euskaraz egiteko nolako neurriak hartu barko liratezken, eta hori sartzen da bizka bat lanbide heziketa eta enpresaren arteko harremanean, ez? Beraz, lehen esan dudan bezala, lanekik eman dio ikuspegi desberdin bat, beste alor guzti hauek soilik sektore alor bateko eragileekin landu ditugulako, izan dadine ikastetxeekin, eremu publikoko edo ikastolekin, edo arlo sozioekonomikoan landu dugu ere aholkularitza eta sindikatuekin. Baina nahastu egin den eremu bakarra lanekirekin izan da. Lehen ez dizuet azaldu, hori, bizkarat ekarpen guzti hauek jasotzen ditugu eta eragileak kasunetan sindikatuak, enpresak, lanbide heziketako ikastetxeak eta aholkularitza sektorekoak izango dira, bakoitza bere errealitatetik. 4 neurri hartu ditut adibide gisa, lanbide heziketari lotutakoak, 77. neurria, litzateke lantokiko prestakuntza eta praktikak eskuragarri daude euskaraz. Hau da, hizkuntz eskubidea bermatu egon dadin, neurri hau indarrean egon beharko luke. Beraz, egiten dugun ariketa da, saiatzen gera egoera zein den aztertzen, beraz, egon daitezke, nik jaso dudan ekarpen batek esaten du adibidez, inguruko 2 enpresekin hitzarmen bat badagoela, ikasle euskaldunek haiekin LP egiteko, eta alden einean betetzen da, ados? Ez badago, egoeraren inguruko irakurketa bat egiten dena. Eta orduan, proposamena zer egin beharko litzateken, dago neurrietako bat, zehaztu beharko lirateke enpresen beharrak, esaten du eragileak. Eta 5 urtera enpresa gehiagorekin kontaktuan jarri, eta horiekin ere haien beharrak aztertu hizkuntza kontutan izan da. Da, egin daiteken gauza bat. Ez du esan nahi gauza bakarra denik. Orduan, juten gara jasotzen, eragile ezberdinetatik eta juten gara zerrendatzen. Gero, eragile bakoitzak bere lehentasunak markatuko dituelarik. Arlo profesional berriak eskuragarri daude euskaraz. Hori ere litzateke hizkuntza eskubidea bermatzeko neurri bat. Beraz, hemen, eragileak esaten diguna da, neurri hau ez dala betetzen. Eta orduan esaten du, inguruko enpresekin beharrak aztertu behar direla, eta ondoren hizkuntza eskaintza haien beharretara egokitu. Hor ikusten da, ikastetxe batek egiten digun ekarpena da, eta ikastetxeak enpresarekin daukan harremanetan nola findu beharko luken esaten digu. Sindikatu batek edo aholkularitza sektoreko eragile batek aipatuko dizkigu gehiago administrazioak hartu beharko lituzken neurriak, ez? Zeintzuk izan beharko liratezken. Badaude neurri batzuk arazoak sortzen dituztenak, adibidez lan munduari dagokionez 112. neurria. Legez babestuta dago langileek tokian, lantokien hizkuntza gutxitu lan egiteko duten aukera. Beraz, hau, orokorrean esan genezake EAen betetzen dela hizkuntza euskara legea badagoelako, baina Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian zein da egoera, ez? Hau betetzeko. Orduan, eskumenak lehen esan duen bezala eremuak ezberdina dira, zein neurri behar da Ipar Euskal Herrian hau bete dadin, orduan, badago estatusari lotutako neurriak hartu beharko liratezke, hau da lege onarpen bat beharko luke, aitortza bat beharko luke, baina hori eduki gabe ere zer beste neurri hartzen alda. Eta
EAen bertan lege babesa egoteak bermatzen ote du praktikan euskaraz lan egin ahal izatea, hau da, lantegi batean euskaldunak benetan egin dezakete lana naiz eta lege babesa eduki, orduan galdera hori pausatzen du, ez? Eta galdera horri erantzuten diogunean, neurri berriak ere agertzen dira. 116. Neurria da zuzenean enpresari. Oso neurri gutxi daude enpresek eskumena duten alorreko neurriak. Protokoloa banatzen delako 4 alor nagusitan, neurriak dira korpus juridikoari lotuta, baliabideei lotuta, plangintzari lotutako neurriak eta sustapenari lotutako neurriak. Eta hau litzateke sustapenari lotutako neurri bat. Hau da, enpresek modu proaktiboan jardutea, hizkuntza, euskara komunitatearekin, gizarte erantzukizuna garatzeko garaian. Eta hemen, adibide bat da, administrazioaz gain enpresek ere badutela ahalmena, sustapen neurriak hartitzaketela, inguru giroarekin edo genero ikuspegiarekin egiten duten bezala, ez? Ez da derrigorrezkoa, baina eskubideen bermerako lagungarria da. Hizkuntzaren normalizazioak adhesio soziala behar du eta enpresek badute erantzukizun soziala horretan. Beraz, esan dudan bezala, protokoloak administrazioak derrigorrez bete beharko dituzken neurria daude, gizarteak derrigorrez bete beharko dituzken neurriak ere, lege babesari lotuta, baina sustapenerako neurriak ere, euskara desabantaile egoeran dagoen hizkuntza bat delako, eta beraz neurri proaktiboak behar dituelako. Beraz, honek ze aukerak ematen dizkigu, konkretuki eremu honetan, eremuaren ezaugarriengatik, nire esan dut, sindikatuak, enpresak, langileak, aholkularitzak elkarrekin lanean jartzeko aukera ematen du, sektorea berak ere, eskumenak ere eduki ditzazke, eta eragilea bera aktore bilakatu daiteke. Beraz, aldaketak eragiteko ahalmena badauka. Eta guk aurten eta datorren urtean daukagun erronka da, ibilbide horri zehatz bat marraztea guztien ekarpenekin, eta aldi berean horren emaitza sektore bakoitzak eta eragile bakoitzak bere kuaderno propioa eduki ahal izatea, bere plangintza edo aurrera eraman ahal izateko sektore guztietan. Ara, mila esker. Bueno, Armeria eskolan egonda, lan heziketako zentro baten egonda, ezin ahaztu ikasleek euskaraz lan eta ikasi ahal izateko baliabideak, eta horren inguruan hitz egiteko Kepa Altube dugu Laneki elkartekoa, eta Lanenpres gida zer den azalduko digu berak. Txalo bero bat berarentzat. Egunon, Mikele moduan txalo bero bat aurretik. Entzuten da? Bueno, ez dakit. Holan, hau bai. Estela hasiko nintzen tope. Bueno, ni aurkeztera natorrena da Lanenpres. Lanenpres aurkeztu gauen Gasteizen, aurreko hilean, eta orduan ez dugu aurkezpen berdina ingo. Izango da, diferentia. Bai? Orduan, guk egin dugun lana eta aurkeztuko duguna, izango da apur bat, horren Lanenpresekin nola lan egin. Ze aurkeztuta gero, jendiak esaten dago, bai, eta hoi ni honekin zer egiten dut. Eta ni honekin nora noia. Eta nik hau zelan planteatzen dut ikastetxian. Eta hau enpresara nola eramaten dut. Eta zer egin dezaket. Lanenprese egin genuenian, argi geratu behar da, nundi gatozen, eta zer egin dugun aurreko urteetan. Hor bauzen ikastetxe batzuk, aspaldi hasi ziela euskera lantzen, lanbide heziketan, eta hori handitzen joan da. Horre hon zan, 1988 garren urtean, hor lanbide heziketako ikastetxe batzuk eta euskal guneetan, nun euskera ikusi zuten garrantziz, sartu zuten ikastetxetan, eta gero 2006 tarte horretan bere pausuak jarraitu duen. Baina 2006an hor bai gertatu zen boom bat maila horretan. Eta hor
egon ziren ikastetxe batzuk, aurreti lanian ebitzenak, lantokiko prestakuntza hitz egiten hasi zienak. Ez bakarrik eskaintzarekin, ez bakarrik guke euskeraz eman behar ditugu klaseak, behar ditugu materialak, enpresakin harremaneak euskeraz izaten, eta hor, bai sartu ziren, Don Bosco eta horrelako ikastetxea, Tolosaldea eta Buruntzaldea eta mankomunidadiak eta enpresa elkarteak ere lan egiten horretan. 2006an hor gertatu zen lanbide heziketako batzorde espezifikoak osatu ziren, euskera hizkun normalkuntzako planetan sartzeko lanbide heziketako ikastetxeak, eta teknikoak egiten zuten euren bilerak. Eta hor, espezifikoki lanbide heziketa eta euskera landu zen. Hor, tarte horretan, urte neuen 30 gehi 10, IMH-en da 10 urte iraun dauen horrek, ekarri dugu orain gauzen lekura. Gaur egun, badaukagu, 275 ikastetxe, lanbide heziketako 275 ikastetxe, euskera plana badaukienak. Euslanen 12 enpresa ere badaz, lanitzen 400 inguru enpresa daz, eta elkarte ere, eta bikain badaukie 375 enpresa elkarte eta behai euskerari ziurtagiria ere, 800 piku daukie. Eta beste bosten. Horrek esan nahi dau, gorputzat badauela horretan. Eta lehen Mikelek esan dabe moduan, danak, bide gurutzean bat egiten badugu, eta norabide bat hartzen badugu, asko aurreratuko dugula. Horren ondoren, eta horren ondorioz, eta batzorde horren ondorioz, aia jakun lanekiri lan bat egiteko bihar hori. Hau da, enpresetan eta lantokiko prestakuntzetan eta nola lagundu ikasleak euskeraz egiten eta bi eremu diferente die, bada ikastetxea, lanbide heziketako ikastetxea, beste bada enpresa. Eta hor, loturak sortzea zaila badabe, euskeraz lotzea zailago bihurtzen da. Orduen gauza zaila diezenien, beti daukie konpontzeko bidia. Orduan gu hasi ginen konpromiso hartu genuen lanpresgida egiteko. 3. bertsioa da hau, eta 3. bertsio honetan, enpresara bideratutako materiala ere sartu dugu eta gehien bat horreta dago. Eta hor, gauza importantiena urte neuen zan lelengoko agurra, lelengoko harrera, lelengoko hori. Orduan, kapitulu bat horretara dedikatuta dago, lelengoko agurrari. Gero, jarreretan ere oinarrituta dau, orduan ikaslearen jarrera, langilearen jarrera, ikastetxearen jarrera ere garrantzitsua da, eta orduan hor ere pauta batzuk edo irizpide batzuk markatzen dira horretan. Hoi daukazue. Baina gero, nola, nori bideratu, zelan noiz erabili hau, ez? Azken finean hor daukazue liburuzka, baina liburuzkaren horren garrantzia zer da? Liburuzka horren garrantzia da, txartel bat da, konsulta liburua da, baina horren garrantzia da PDF baten eukitxia gure maigainean, ordenadoren maigainean. Klik eginda, lotura piloa daukelako, bai dokumentuetara, eta bai edo bideoetara, edo gu daukagun kezketara. Orduan, zerrendatze bat bukaeran ere badaukazue dokumentu diferenteena, eta bideratuta dago erakundeen arlora eta gero pertsona arlora. Identifikatu ziren bai erakundeak eta bai pertsonak ze eragiten duten eta ze eragin duten lanbide heziketan eta praktiketan, ero gaur egun dualean ere. Gaur egun indar gehiago hartzen ari da duala, eta hor garrantzitsua ikusten genuen alde batetik ikaslea eta instruktorea izan behar ziela, azkenien euskeraz egiten badaue, hori da gu bultzatzen ari garena, erabilera. Erabilera, administrazioa aldetik, erakunde aldetik, da ikastetxea, lantegia, administrazioko erakundeak, elkarteak, eta bar. Horren ezagutu egin behar daue zer daukien bere barruan. Horre importantia da diagnostiko bat egitea, orain diagnostikoak egiten ari gara, bai enpresetan eta bai ikastetxetan, euskeraren nola dagoen, gure ikastetxe barruan. Horre importantia da jakitia gure langilea, gure ikasleak, ia euskera dakiten ez dakiten.
Badauz enpresa faten dizela ikastetxetara, eta eskatzen dago euskeraz dakien ikaslea. Eta ikastetxe batzuk ez dakite ikasleak ia daukixen euskeraz edo ez. Badakite inglesa, italiano edo Europara fateko, badakite inglesa dakiten edo ez. Baina euskera dakiten ez dakite. Orduen hor, ezagutza eta registro bat egin behar da. Registro horreik egiteko diagnostiko bat egin behar da, edo, fitxa bat bete oso simplea die. Gu badaukagu hor sartuta. Hori, estrategia plan baten derrigorrezkoa da, estrategiarik ez daukena, ibilbiderik ez daukena, edozein kudeak eta arloan, euskera izan, kalitatean izan, edozeinetan ez dauko norabiderik, eta hemen importantia da, eta horregaitik ipintzen dago estrategiak eta egiteko lotura batzuk nundikin euskera planak, nola egin euskera planak, eta hor badaukagu lotura batzuk horretara bideratita. Importantia bebai, azken finean lan enpres, ez dago eginda pertsona bat, 2, 3 edo 4 gaitik, dago komunidade bat eginda, enpresako jendea, irakasleak, ikastetxetako zuzendaitzako jendea, hizkuntza normalkuntzako berritzegunetako jendeekin ere kontatzen dugu. Orduan, hor, ekarpen pilo bat eta aurreko urteetan egin diezen ekarpen guztiak horretan jaso ditugu eta hor daoz. Egiten ziren bai IMH-en eta egiten genuen gero taldeak eta esaten genuen, bueno, hemendik konklusio batzuk atako ditugu eta ingo ditugu papelean jaso. Hor jasotako gauza guztiak hemen daz. Bai? Eta eredu moduan pertsonak zer egin dezaketen era orokorrean alde batetik txostenak eta lortzeko aplikatibo baten sartu behar izaten da ia instruktoreak euskeraz dakien edo ez dakien. Ikasleak euskeraz dakien edo ez dakien lantokiko prestakuntza erotuala egiterakoan. Erregistro hori ondo hartu behar da, enpresari galdetu egin behar zaio, galdetzen zaien moduan langileak beren hortasun agiria. Galdetzen zaio eta aplikatibo horretan sartzen da. Ikastetxe guztiak gaur egun dauki aukera aplikatibo baten bitartez ataratzeko bere ikasleak euskeraz egin duten praktikak edo ez azkenengo 2 urtetan, 3 urtetan. Eta hori dau txostenetan, eta lanekiko txostena da horre adierazlia, ezta? Lanprese banatzerako orduan, importantia da, harrerakoak izatea lanpres, bai enpresan eta bai ikastetxetan lan enpres, eukitzen badago harrerako ordenadorian, hor sartu leke zuzenian, arlo profesionalak euskeraz erderaz, agurrak egiten euskeraz erderaz eta berra. Hobekuntza proposamenak egin dezake, edo zein pertsona bebai bere enpresan erakundean ero, eta gero kontzientzia, konpromisoa eta erabakiak hartzeko kontzientzia izatea, euskeraz aritzea, hori eta beti euskeraz aritze horretan, bere zurten biharreuen gauza bat, askotan pentsatu egin behar izaten dugu. Euskeraz egin got edo erderaz egin got, lehenengo aldiz leku batera noanean. Enga nuen esperientzia bat Bizkaian egiten dugu bebai beste horrelako jardunaldi bat, eta pasatu genuen horrelako zure lantokian zein da euskeraren egoera, eta bakoitzak betetze zuen horrelako horritxo bat, eta urten zuten bileratik, esan, nire enpresa hemen dago. Orduan, notak ipintzen diezen moduan, ipintzen zen, eta galdera diferente egiten zaien erantzun, eta bakoitzaren autodiagnostikoa egiten zuen, eta gero horia baekizen enpresara joan da, zer egin behar zuen enpresan. Hori da, galderak egitea, gero erantzuna daukelako. Eta hor barruan daukazue hau, liburua nahi bauzue hor ipini edo liburuko tartea begiratzeko, baina ez, hau da doblatzeko, eta doblatzen dugunean gure mailan, gure despatxuan, edo gure lan tokian, ipini dezakegu holan, eta bizitan datorrenari, esan diogu, euskeraz egiten dugu, edo harreran ipini dezakegu, edo hori. Doblatzen da, eta simple egiten da. Horrelako gauzak urten die gure bileretatik, eta gure horretatik. Orduen, hor badao, diagnostiko bat egiteko, enpresentzako eta ikastetxientzako,
estrategia eta proiektuen inguruan, eta dago ipinitza semaforo moduan. Da semaforo horrek esaten digu, ia gauzen edo erdi gauden edo ez gauden, eta orduan ja badakigu nundi jo behar dugun. Orduan, antolakuntzan, dokumentazioan, horre ematen zaio garrantzia komunikazioan, eta eredu konkretu bat izelike, estrategia eta proiektua. Estrategia eta proiektua Lanbide Heziketan, ikastetxetan, Ulibarri programa erabiltzen da, beste normalkuntza plana. Egiten ari gara, martxan dago. Eta honek, semaforo honek esaten digu nundik bota behar dugun edo nundik jo behar dugun. Antolakuntzan, enpresa egoerari buruzko diagnosia egin du ikastetxeak eta datua dagokion aplikatiboan jaso ditu. Hau da, datuak espadauko ikastetxeak, ikaslearenak, enpresarenak, nekez egin leike aurrera. Datua behar ditugu aurrera egiteko. Edo dokumentazioetan, praktikarloan erabiliko den dokumentazioa euskeraz dago ez dago. Horretarako, lan enpresgidan badaukagu. Hor, egokitu behar da ikastetxe bakoitzari. Gu plantilla daukagu. Plantilla guzti horiek. Eta hor esan duguna, aplikatiboan sartzen da instruktorea ia euskeraz dakien ez dakien, eta gero galdetzen da harrera euskeraz egin duen ikaslearekin, dokumentazioa euskeraz dagoen, edo lan taldea euskal hiztuna dan edo ez, erdian. Eta orduen galdera horiekin egiten dana zer da, ikastetxeak jasotzen du zerrenda bat, aplikatibotik ataratzen du, estelba moduan, jakiteko zenbat ikasle daukagun, adibidez, euskeraz egiten dutenak. Zenbakia da zipinita, baina hemen izango esan, 8.000 adibidez ikasle daukagu ez dutenak erderaz egiten dutenak, 1.300 daukagu euskeraz egiten dutenak, eta gero dena euskeraz egiten dutenak, 700 da 50, orduan 59, bai? Orduan, honek ikusita, hor, Lanbide Heziketako maila berdinean gutxi gora beragaz, 25, 26, 27, 27 euskeraz egiten dutela arlo horretan ere. Orduan, hori mejoratzeko bideak markatzen digu, eta hor ipini duguna da, zer egin dezaken hizkuntza normalkuntzako arduraduna, zer egin dezaken koordinatzaileak, zer egin dezaken erakundeak argi daukagu, sistematizatu behar dugu bera lan munduan, kudeak eta munduan sartu behar dugu. Euskera, hizkuntza, kudeak eta sartu behar dugu. Nola edo ala, zerbitzu euskeraz emateko. Gutxienez datorrenari euskeraz aritzeko. Eta hori, nola sartu hori? Horretarako laguntza batzuk hor badaz. Hizkuntza normalkuntza planak, berritzegunetako jendia, horretarako daukagu lanitz, horretarako daukagu bikain, horretarako daukagu diagnostikoak eta gure egoera jakiteko zein dan. Eta guk daukagula jakinbai.eusen eta gero izu.comen ere badaukagu gure web horri hori. Gure helburua hori izan da, aritxo bat ipintzia edo hasitxo bat ipintzia lan horretan, eta jenteak eskatu digun eta ekarpenak egin digun eta ekarpenak egin diezen hainbeste eta hainbeste ekitaldietan eta hainbeste eta hainbeste jardunaldietan hemen batu danak hor konzentratu eta aurrera egin horrekin. Beraz, hori erabiltzeko da, web horrian daukazue eta kopia gehiago horrelakoa behar baduzue, hor daukazue. Orain esan, urak eta promozionatu gaitzu ikusi duzuen moduen altzolak, bertako inguruko enpresak, eta hor gauza garrantzitsu bat esan behar dugu. Eurak etiketagoa eta dana erderaz egiten daue, fijausarien moruan. Eurakin hitz egin dugunean, konpromisua hartu daue ere, ikusita, ze behartasun eta ze eskaera dauzen, hori euskeratzeko, eta, behintzet, hasi txikia badabe, hortik horrelako gauzetatik, nik uste gauza hundiak egiten dizela. Beraz, eskerrik asko etortzea gaitik, eta oin kafetxu hartuko dugu, horreukiko dugu 25 minutu, bakoitzak esperientzia diferentiak bestearekin elkar banatzeko, eta gero bueltatzen gara berriro mai inguruan. Kafetxua izango da, eskilerak igota irakasle gelan, ezta?
Nik eskerrak nahi dutzat bebai Amaiari, bere aurkezpenak egitearren, eta hemendik ibilidan Mikel Laskuraineri eta bebai Armeriako lan taldeari lagundu dauelako lan hau aurrera eramaten. Eskerrik asko. As you can be, deep the shade of blue. When you're feeling low, oh, to whom else do you go? See, I'd cry if you hurt, I'd give you my last shirt, because I love you so.
would you even call? I've opened up my heart, I never want to part. I'm giving you the ball. I look in your eyes, I can feel the butterflies. I will love you when you're blue, but tell me, darling, true, what am I to you? I can feel the butterflies. Would you find a love in me? Would you carve me in a tree? Don't fill my heart with lies. I will love you when you're blue. Tell me, darling, true, what am I to you? What did you say? I know I saw you singing, but my ears won't stop ringing long enough to hear those sweet words. What did you say? End of the day, the hour hand had spun, but before the night is done, I just have to hear those sweet words spoken like a melody. All you love is a lost moon rising up through the afternoon till it could fit on the head of a pin. Come on in. Did you have a hard time sleeping? 'Cause the heavy moon was keeping me awake, and all I know is I'm just glad to see you again. See my love like a lost
know what you were singing, but my ears won't stop ringing long enough to hear those sweet words and your simple melody. I just have to hear those sweet words spoken like a melody. I just wanna hear those sweet words. Round and round, carousel has got you under its spell, moving so fast, but going nowhere. Up and down the Ferris wheel. Tell me, how does it feel to be so high, looking down here? Is it lonely, lonely? Did the clown make you smile? He was only a fool for a while, but now he's gone back home and left you wandering there. Is it lonely, lonely, I can't stop myself from calling out your name. I can't stop myself from falling back again in the morning. Baby, in the afternoon. Dark like the shady corners inside of our land. Hot like to burn my lips. I know I can't win in the morning. Baby, in the afternoon. I tried to quit
want you, but I'm too weak. Waking up without you, I can hardly speak at all. Girlfriend, try to help me get you off my mind. She tried a little tea and sympathy to get me to unwind in the morning. Baby, in the afternoon. Funny how my favorite shirt smells more like you than me. Better traces left behind, stains that no one can see in the morning. Baby, in the afternoon. You're gonna put me in another grave. I know I'm your slave, whatever you call. I can't stop myself from calling out your name. I can't stop myself from falling back again, falling back again, falling back again, falling back again, falling back, oh, falling back again, falling back, baby, in the afternoon, falling back again, falling back again, in the morning. Yeah, I see conclusion in all this confusion of mine. Though you and I both know it's only the warm glow of wine that's got you to feeling this way. But I don't care, I want you to stay, just to hold me and tell me you'll be here to love me today. Children are dancing, the gamblers are chancing their own. Windows accusing the door of abusing the wall. But who cares what the night watchmen say? The stage has been set for the play. So just hold me and tell me you'll be here to love me today.
but you're all I have to turn to. What do you say when it's all gone away? Baby, I didn't mean to hurt you. Truth spoken whispers will tear you apart. No matter how hard you resist, no matter how. Sunrise, sunrise, looks like morning in your eyes, but the clock's held 9:15 for hours. Sunrise, sunrise, couldn't tempt us if it tried, 'cause the afternoon's already come and gone. And I said, ooh, do you?
hau zuentzat, eta hau zuentzat. Hemen itzi, baduzu. Bai, honek faietan badeu hori. Bueno, indarrak hartuta izkelanen bigarren zatiari ekingo diogu, mailinguru batekin, izenburua bera ere deigarria, tantaka busti euskaraz Bermio eta Jamaika, aterkiak zabaldu beharko ditugu, benetako eurijasa datorrelako orain izan ere, 6 esperientzia ezberdin ezagutuko ditugu goi mailako gonbidatuekin batera. Hementxe dugu Armeria Eskolako zuzendaria, Imanol Urresti, txalobero bat berarentzat. Elai taldearen izenean Anajen Arbaiza, txalobero bat berantzako bebai. EASO Politeknikoaren izenean Miguel Ángel Elkoro Berezibar, ongi etorri. Hemen nire ezkerretara Sociedad Deportiva Eibar Fundazioko ordezkaria Mikel Larrañaga, ongi etorri zuri be. Ostean Kabiako gerentea Arantza Lekuona, eskerrik asko etortzearren. Eta zinegintzaren sektorea ordezkatu, Zandia eta Loreak pelikuletako zuzendari taldeko kidea, Jose Mari Goenaga. Eskerrik asko. Bueno, hasteko labur eskatuko dizuet bakoitza kontatzeko pixkat nondik zatozten eta zer egin duzuen zuek, badakit gauza pila bat egin dituzuela, baina labur zer egin duzuen euskara bultzatzeko. Bai, entzutzen da? Bai. Bueno, nik esan behar dakat, Armeria Eskolako zuzendari moduan nago orain, aurten jarri naiz, eta nire ibilbide Armeria Eskolan, azkeneko 12 bat urtetan, hemen izan naiz. Bajatu apur bat. Bai. Orduan, hori, ikuspegi hori edo trasladatuko dizuen nik, ez? Ni ona iritsi nintzenean irakasle moduan, Armeria Eskola lehen aipatu den, arlo formaletan, klaustro edo bileretan, departamentu bilera, nahiz beste zuzendaritzako bilerak eta dena erdera zan nagusi, eta gero arlo ez formaletan, harreman pertsonala, batzuekin euskara, beste batzuekin erderaz, baina erdera zan nagusi, ez? Eta bai egiz esan, Armeria Eskolak egin duela oso ibilbide zaila, nire ustez, eta benetan ausarta, euskarara pausu hori emateko, eta gaur da eguna, dena, formala, ez formala, esango nuke eguneko unean esate baterako, euskaraz lan egiten dugula. Ausardia hori erakutsi duen, zuzendaritza taldeak eta lankideek eta hori, behintzat, amendikan eskertu eta hori sortzu hori onartu ez. Bueno, ni elaitin nator eta lehengo eskertu hemen nire eskuman esandako lanak egitea bide honetan benetan guretako emozionantia da. Goaz eginean, netzegoan orkizia errezer, eta elaik egin zabana zan sinistu, martxan ipini praktika batzuk, eta 21 urteren bueltan, lana euskara zaitia lortu, lehengo 150 langileko kolektiboa zana 220 eta uneko 35 erdaldunetik, gaur egungo uneko 3 pasatu, baina nola baitean gure lana euskaraz egin. Eta benetan, transmisio hori eukitzia gure inguruan beste enpresa batzuk lana euskaraz egiten dabela entzutia, guretako bizitza da. Gu biziga horri esker. Eta ikusten dugu hori haunditzen dugu nahinean, gure proiektua haunditzen dela. Eta gure gauzatzia geroz eta samurragoa dela. Orduan alderdi horretatik, elairen kontribuzioa mundu honetan, ero sustapen lan honetan, izen da, sinistia. Hau egin aldala, sinistu eta ikia. Azkenean, gauza guztia bezalaxe, ausolanian hain izen die gauzak, gurian sekulako garrantzia izan zaban, nolabaitean zuzendaritzak hartutako erabakisa eta kolektiboak hartutako erabakisa, azkenean horrek bisak bat egin zien, eta sinismen horrek eta horko sistematizazio lanak
lehen oso ondo kepak eintzan zaban esan daren moduan, nolabaitean hizkuntza kudeaketan txertatzea beste gauza guztiekin batera nolabaitean ekarri gaitu gaur egun garen lekura. Eta gaur egun garen lekutik onjo kanpora begira badaukogu zerreina, baina hori urrengo puntu izango da. Momentuan hortzela gatuko. Kaixo egunon eta eskerrik asko Eibarko hemengo langile guztiei laneki eta guretzako benetan aukera ezin hobia da hemen batzuen artean ikasteko behintzat hemen bertan egotia, ezta. Nik zuek hemen mailan inguruan daudenak gu baino eskarmentu handiagoa izango duzue, baina gu behintzat gure ibilbide honetan Anajek esan duenaren aritik sinistearena izan da klabea eta eraberian zuzendaritzak egin duen apostua. Guk neurri baten egin genduan Troiako zaldiarena. Guk geneukan neurri baten gure ikastetxea ohitura zarrek eta nolabaiteko ohitura elebakarrek setiatuta zeukaten gure ikastetxea. Aurrekoen zama hori oso handia zen. Eta naiz eta orduko hizkuntza normalkuntza arduradunek lan eskerga egin eta ahalegin handiak egin, eurak egiten zituzten eta aurrera ematen zituzten ekimenak testimonialak geratzen ziren. Eta askotan zuzendaritza erreguka aritzen zitzaizkien, hause edo beste hau aurrera emateko eskian denbora guztia. Guk zein genduan, eraiki genduan zaldi hori, eta zaldi hortan sartu genduan sistema barruan, ikastetxe barruan, eta nolabait gure erabakia izan zen zuzendaritzan sartzea. Bai Euskaltzale talde bat eta baita normalkuntzako arduraduna zuzendaritza barruan sartzea. Eta ja behin barrutik aldaketa egiten hasi ginen. Nik uste guretzako klabea hoixe izan zen, hasieran opari moduan hartu zena Ulisesen kasuan gertatu zen bezala, zuzendaritzan sartzea eura, gero neurri baten baliatu ginen hartaz, guk geure asmo eta guk ikusten genituen beharroiek gauzatzeko lehengo pausuak izateko. Era hortan, lehen kepak aitzatu duen aritik, neurri baten sistematizazioa etorri zen, gure kasuan gainera aprobetxatuz digitalizazioaren ondoren sistematizazioa etorri zen, sistematizazioaren ondoren informazioa etorri zen, informazioaren ondoren komunikazioa etorri zen, eta komunikazioaren ondoren ezagutza. Eta prozesu guzti hortan, sistematizazioan euskerak bere partea eta bere implikazioa eta gorputzean hasieratik sorreratik eonik, neurri baten informazioaren katea eta komunikazioaren eta azken finean ezagutzarena bermatzeko abia puntuan jarri ginen. Kaixo, eta lehenik eta behin eskerrak konbidatzearren. Ni lehenegotik esplikau biharko nuke zer dan Eibarren fundazioa. Futbol taldea normalean eukitze ditue fundazioak, baina gehien bat izaten da alako etekin fiskalak eskuratzeko. Eibarko fundazioa sortu zen 2009an eta horre onda hainbat urtean notarizaren bateko kajoiren baten. Gu iritsi ginean nahi izan genduan fundazioa indartu merkatuan jarri, pentsatuz gu nahi genduala futbola baino arutza beruan. Futbola ez izan 15 egunetik behin ipuruara joan, irabazten badau ospatu, galtzen badau negarrein, mozkortu, eta pizka gehitxo nahi genduan. Eta orduan, hasi ginean fundazioan, hainbat ekintza urterokuak gehitzen hainbat rekogida alimentu eta hainbat gauza, eta gero hortik aparte jarri gendua zen hor inguruan indikadore batzu jakitzeko nun dagoen gure premia. Gure helburua da, Eibarrek eta futbol guztia saletu gaitxik ez balitz izango erlitzak jaurre aurtengo, ez? Eta gure helburua da, gure saletu hori, gure Eibar eta inguruko herrizeri, bueltatzia eurak emotezkuela. Idea honetan, gebilen eta pentsau genduan, gizarte horri ezkeindu bidarzako gauza importante badala euskeria. Gainera, hasi ginen hausnarketa bat egiten eta konturatu ginen gaur egun futbolak eragina handia daukala. Edo zein honetan ikusti itxuzu umiak hor Eibar Real eta Atletik kamisetekin kalian, eta jentia behira dago futbol kluberi eta alako eredutza tartze dituzue. Orduan, Eibarrek euskeran alde jokaera gogor bat hartu ezkero, pentsatzen genduan gizarteak ere hori eragintzele izango litzakeela. Hori dela eta egizko batzar nagusian nire honek Eibar taldean izenean hartu neman konpromiso bat euskera plan bat martxan jartzeko. Eta emunen laguntzakin engendun hausnarketa sakon bat, ikusi lehenengoti zein dan euskeraren presentzia Eibarren. Hortik aurrera presentzia ezautu ondoren garbi agertzen ziren zeintu ziren gure premiak.
eta premia horrek kontuan izan da plan bat egin du, hainbat ekintza eta hainbat konpromiso hartuz etxe barruan, arlo bitan, bata etxe barruan euskeraren presentzia indartu, eta ja, hau da, helburu moduan, lehenengo hitza euskeraz, Eibarren, bai kanpora begira dagoen jentia da bai etxe barruan, eta hortik aurrera ekintza guzti honek ordenatu, jarri egutegi baten, eta hilean behin alkartu da jarripen bat egin. Kontuan euki, Eibarren, arrobiko futbolian guk baixa 300 ume dauzkagula. Eta hasi ginean historia honekin konturatu ginean hain zuzen klubaren proiekzinua kalera, ume horieri askotan bialdu behar izate jakue, eskutitzak, instruzioak eta bar. Horretanak erreaz etxezidan. Orduan ja, lehenengo pausua bide hortan izan dira, da gaur egun euskeria nagusi da Eibarren. Dana dela, gure plana aurrea doia, gero nahi bada, zehaztasun gehiago komentauko itxu gain bat gai, baina hori da gure helburua da hor gabiltza buru belarri pentsatuz, gure jokaera hau eredutzat hartuko da dela kaleko jantia. Kaixo, entzuten zait? Bai. Bueno, pixkat ulertzeko adierazteko zer egiten nahian hizkuntza berdintasun arloan ezagutu bat da pixkat kabia gaur egun zer dan eta zer izango dan, ez? Pixkat ulertzeko ere ditugun erronkak. Kabia da Gipuzkoako Foru Aldundiko foru organismo autonomo bat. Eta egiten duena da Gipuzkoako Foru Aldundiak esaten diona, nolabait esateko. Ze arlotan gizarte politikan eremuan. Gizarte politika zerbitzua, esaten dio Gipuzkoako Foru Aldundiak ze zerbitzu eman behar dituen. Une honetan dituen erronka dira udalet kudeatzen dituzten egoitzak bere gain hartzea. Une honetan, kabian, 4 egoitzak kudeatzen dira, baina 2020an kudeatuko dira 16 egoitza. Horretatik esan nahi du, gaur egun 8 langile gaudela kabian, eta 2020erako 300 izan gaitezkela. Langile plantillakoak. Ze enpresetako langileak baitaude ere bai egoitza horietan, gaur egun 180 eta izango dira 950 2020an. Beraz, zerbitzua emateko, ematen dugun egoitzetan eta ematen ditugun zerbitzuri emateko, dauzkagu gure langileak eta enpresetakoak. Bai, hori horrela jakinda, gure misioa zein da. Pues, udal egoitzetan eta eguneko zentroan zerbitzua eta arreta ematea, baina arreta hori pertsonalizatua eta kalitatezkoa izateko, hizkuntza berdintasuna bermatu behar da, zerbitzua ematerakoan. Orduan, hori pixka gure misioa. Orduan, zer da egin duguna euskeran aldetik. Ja, hasieratik 2014an sortu zen kabia foru arauean, paperean, arauean. Baina martxan hasi ginean, benetan lanean, 2015ko maiatzean. Baina ekainean, hasi ginean lanean, eragin linguistikoko ebaluazio bat egiten. Hizkuntzako berdintasuneko zuzendaritzako eta teknikariekin batera. Eragin linguistiko hori izan zen pixkat erakunde berri batek sortzeak, bai egoitzetan eta egoitzak zerbitzu zentraletan eukiko zuen eragin hori neurtzeko. Horren azterketa bat egin zen, eta horren emaitza batzuk, eta neurri batzuk proposatu ziren. Aldi berean, guk kudeatzen hasi ginen lehenengo egoitzak, batez ere, ziren egoitza horiek kudeaketa integrala edo enpresa batzuen bitartez kudeatzen ziren egoitzak. Horrek esan nahi du, kontratuek kriston garrantzia daukatela, bertan dauden klausuletan ondo jasotzea, gure ere helburu horiek betetzeko. Beraz, hori ere lantzen hasi ginen, eta jarri genituen, bizkat gure egoitzetako lanpostuen irizpideak edo hizkuntzen perfilak edo zeintzuk izan bar ziren, eta zeintzuk izan bar ziren lehentasunak ere bai. Hori ja, adostu genuen ere bai, urrirako, 2015an bertan. Gero ere, plan estrategiko bat egin genuen 2016an, bizkat nik uste hor jasota dukazuela zein den gudakoko misioa, eta bertan jarri genuen, nola zerbitzua guk bermatu behar genuela euskeraz ere ematea. Hori plan estrategikoa. Gero egin genuena izan zen ere bai, esperientzia piloto bat bikain berrian testeatzeko nolabait esateko. Izan zen 2016ko bukaeran eta 2017 tartean, eta horre esperimentatu genuen, eta ondori batzuk, eta neko balio eragin positiboa izan zen, edo txosten positiboa. Gero bestea egin genuena ere bai, 2017an, aurten bertan egin genuena izan da, jarraibide bat adostu eta landu. Jarraibide hori oinarritu dugu bikain berri horretan bereizten diren hildoetan.
Eta hor definitu dugu, zerbitzua euskeraz ere emateko eta lana euskeraz egiteko, nola egin behar dugu. Hori da definitu duguna. Orain faltako litzaigukera izango litzateke, hori nola ebaluatu, ez? Azkenean esan dugu, zerbitzua emateko nola egin behar dugun, eta lan egiteko ere bai. Baina egin behar duguna da, ebaluaziorako tresna bat sortu. Bi adierazle izan da. Azkenean gure egoitzetan jakin behar dugu, benetan betetzen dugun zerbitzua euskeraz ematen dugula, eta benetan lana euskeraz egiten dugula, ez? Eta helburua izan behar dugu gutxienez zerbitzua ematea. Baina horretarako pentsa daukagun erronka, ez? Langileak batzuk gureak plantiako izango dira, baina gehienak enpresetakoak, ez? Eta orduan hor daukagu erronka potente bat. Bueno, kaixo, egunon, eskerrik asko, gonbidatzeagatik, eta egia esan, arraro sentitzen naiz, nik ez dakit oso ondo, zerbait ekarpen interesgarririk egin dezakedan, Moriartytik nator, ekoizpen etxe bat gea, pelikulak egiten ditugu, eta azkeneko urteotan, esanet, gure lan moduari buruz baino gehiago agian gure produktuari buruz hitz egingo dut, ez? Gure produktua zinema da, pelikulak dira, eta kasu honetan ezagun egin gea euskaraz egineko film luzeekin, ez? Bai, 80 egunean, loreak eta orain handia. Egia esan, euskaraz egiten hasi ginean, etzan izan ez da ere egiari zorretzan militantzia batengatik izan, baizik eta guk beti defendatu dugu 17 urte daramatzagu pelikulak egiten, film laburrak, dokumentalak, eta beti pentsatu dugu istorio bakoitzak bere hizkuntza dakala, ez? Edo batzuetan agian ez, eta zuk aukeratzen duzu, ez? Eta kasu horretan euskarara jotzen dugu ez, baina beste batzuetan historia berak eskatzen dizu filma ingelesez izatea, gazteleraz, euskeraz, frantsesez, edo batzuetan ere hizkuntza guztiak nahastu ditugu, ez? Eta orain adibidez, 3 film luze euskaraz egin ditugu, baina hurrengoa Andaluzian da, ez? Egiazko gertaeretan inspiratzen den istorio bada, eta gazteleraz izango da, ez? Horrek ez du esan nahi, gero berriro ere euskarara itzuliko ez geanik. Baina egia da, naizta militantzia puntutikan ez hasi, gero nolabait, nabaritze zula ekarpen bat egiten aizeala, ez? Azten eta azten ari den zerbaitetan zure ekarpena egiten aizeala, eta horrek arro sentiarazten gaitu, ez? Eta azten ari dan hori guretzako da euskal zinema gintza, ez? Edo euskaraz eginiko zinema. Egia da aurretikan ere euskaraz eginiko filmak bazeudela, baina beti jartzen dugu guk mugarri bezala 2005 upatxe beste filma estrenatu zanean, ez? Eta ordutik ona, urtero, euskaraz eginiko 2-3 filme urtean egiten dira, ez? Hau zergatik izan da, nik uste egon dala, bai Eusko Jaurlaritzatik, bai ETB-tik planteamendu estrategikoago bat, baita ere, oaintxe bertanen ez gogoratzen ze urtetan, baina Europatikan agertu zan lege bat, zeinak esaten zuen, telebista batek bere dirusarreren 6% zinema produkzioa edo zinema produkzioan inbertitu behar zuen, ez? Eta horretaz baliatuz, Euskal Telebistak adibidez, euskara zineman bultzatzeko edo, planteamendu bat egin zuen, ez? Eta agian horregatik, geroz eta filme gehiago egin dira, eta nik uste garrantzitsua dela egitea, ez? Eta garrantzitsua da erreferenteak eukitzea. Ez bakarrikan guretzako sortzaile ontzako, baizik eta baitere ikuslegoarentzako, ez? Nolabait, ez dakit leheno zeinekin hitz egiten, nolabait sinistea, ez? Sinistea, euskarak ere zinemarako balio duela. Hau horrela esatea badirudi, zergatikan ez du balioko, ez? Baina badago hor kontzientzian nik uste dut, hasiera batean edo bazegoen geroz eta gutxiago, ez, kontzientzia kolektiboan, ez, egiten hasten etzean arte, badirudi hizkuntza hori ez dela horretarako, ez, pentsatzen dut bere garaian ere agian literaturarekin berdina gertatuko zala, ez,
eta agian esango zutela euskara etzela nahikoa literatura egiteko, ez? Orduan, garrantzitsua da, bai guretzako erreferenteak eukitzea. Erreferenteak izan daiteke haietara gerturatzeko edo haietatik aldentzeko, baina behintzat euki, euskeraz eginiko gauzak, eta haietan isladatu nolabait, ez? Eta bestalde ikuslegoak ere nolabait, ikusi geroz eta proposamen anitzagoak egon daitezkela, ez? Hasieran Aupaetxe beste gintzanean, bazirudien Euskal Herrian edo euskaraz bakarrikan komedia kostumbristak egin zitezkela, ez? Eta gero, dramak sortu zian, eta gaur da eguna, adibidez, aurten Errementari bezalako fantasiazko filme bat estrenatuko da, Handia bezalako 19. mendeko historio epiko intimista bat ere estrenatzen dela, ez? Eta nik uste garrantzitsua dela, zabaltzen jutea, ez? Proposamen horiek zabaltzen jutea. Eta hortan, ez? Nolabait bai sentitzen gehala partaide, eta horrek arro sentiarazten gaitu, eta gero bestaldetik dago hemendikan kanpora begira. Baitere pentsatu behar dugu zinea garestia dela, eta ezin dugula bakarrikan ETB-rekin eta Eusko Jaurlaritzarekin finantzatu, baitere kanpora begiratu behar da, Handi eta Lorearen kasuan Televisión Espainolak sartu zuen dirua, Espainiako Kultura Ministeritzak ere bai, eta kanpoan bilatu behar dira baita ere, bai finantziazio iturriak eta baita ere, gero behin amaituta filma edo esplotatzeko eta saltzeko bideak, ez? Eta horrek esan nahi du, baita ere gure historioak unibertsalak izan behar dutela, ez? Nolabait hemengo ikuslegoak bere sentitu behar ditula, baina baita ere kanpokoek nolabait horietan beraien islada izan behar dutela, ez? Orduan, horretan gabiltza eta ez dakit. Hori. Sektore ezberdinak ordezkatzen dituzue, zineak, gizarte zerbitzuak, kirola, lan heziketa, enpresa, errentagarria da euskara? Nahi da benak erantzutea. Ia, enpresa. Hola begiratu dugu eta, neu aziko naiz. Beti ere testu inguruan ipini bida. Hau da, begiratzen baldin badiogu euroei bakarrik, eta ez nola sortzen dien euro horrek, segurutik esan bieko nuke ezetz. Euroi bakarri begiratuta. Baina euroak sortzeko fabrika pertsonak die. Eta pertsonak nolabaitean lan aiteko gustora egon biedie. Eta motibauta egon biedie. Eta hizkuntzak dauka gauza bat nolabaitean tresna guri eskura jartzen dozko motivazio hori bilatzeko. Oso gaitza da hizkuntza batian nolabaitean pertsona batek naiz eta ez jakin ikasteko pausuak emoten dituanean aurrera ez zeitia baldin eta laguna baldin badauzka horiteko. Ez da gertatzen. Hori ezinezkoa da. Danak egiten dabe aurrera. Ordan, motibatzeko tresna polita da. Baina baita ere dakisenak erabiltzeko. Hau da, ez da bakarrik euskera jakin. Euskera jakin eta erabiltzen ez da benak, ze pasatze jako, penia hartzen da bela. Azkenian, berak dauka tresnabak, ezin da bena erabili. Eta berriz, persona horri baliabidea jartzen dotzagunean, berak dakizena erakusteko eta erabiltzeko, horrek nolabaitean motibatu egiten dau pertsona. Eta motivazio horrek nolabaitean hori da erabili behar duguna, nolabaitean pertsona gustora egoteko, posiago egoteko, eta postasun horretatik nolabaitean lana modu kreatiboagoan eta imaginatiboagoan egiteko. Hau da, motivazioa lantzen baldin badugu, pertsona lantzen dugu, eta pertsonaren etekinak emongo dozko nolabaitean errentagarritasuna. Orduan, ezin dugu begiratu bakarrik euskera sustatzeko sartzen dugun dirua, diru huts moduan, baizik eta diru horrek pertsonarengan sortzen daben postasunero motivazio horren inguruan. Hortxe kokatzen dute, zera motzian zertuta, Gero igual beste ronda bat ino.
ezer gutxi horri gehituko nioke, bakarrik esatea norberak daukan gustora sentitze horrek eragingo duela, gero artistak alde horretatik ere landu dezake, sortzeko grin hori. Guk neurri baten, lehen aipatu dugun herentzia horretan, dana jatorriz gaztelerazko testuak, dokumentuak, horietatik abiatzen ginen. Eta pixkat, engranaje horretan, sistema horretan sartu bezain pronto, eta pixkat nolabaiteko sensibilidade motivazio eta trebakuntza bat jaso ondoren, hasi ginen neurri baten guk geuk ere material horiek sortzen. Diferentea da, norberak sortutako momentu horretatik aurrera kudeatzen hastea daukazun erakundea. Eta ez hasi, ja lehenago zeuden eredutatik hasiz, itzuliz, euskaratuz, eta ezinbestez egin behar izan deu, baina pauso horretara iristen ganean neurri baten sentsazioa beste bada. Eta nik uste alde horretatik, aurrera pausuak ematen nahi gea. Ez du esan nahi horrek adibidez lanekik, eta nik hemen goraipatuko nahiko nuke, euskeratzeko egin duen alegina, guretzako behintzat, abia puntu hori gabe, pausuak aurrera ematea oso zaila izango zen. Ziklo askotan, guk ziklo asko dauzkagu ikastetxean, guk 20 zikloa dauzkagu, 150 irakasle eta 1200 ikasle, hor engranaje eta organizazioneko komplexuetan hitza da, baina zenbait ziklo adibidez, motivazio horrekin euskaldunak izan harremena A ereduan eskaintza izatetik, hasiera baten B eredura pasatu zian material horiek euskeratu zirelako, oin euren prozesua da, eurek sortzen hasi dira, sortutako hori tutorizatuta zuzentzeko ere baliabideak eskaini zaizkiu, eta D eredura pasatzeko bokazioarekin daude. Prozesu horretan, norberak daukan testu ingurua eta ingurutik ematen zaion laguntza horrekin, nik uste errentagarriago egiten duela gure langintza. Bai, ni arlobitan jarriko nuke galdera honen erantzuna, ez? Batetik ez da baztu bihar gu enpresa garala, eta apuntauta dago, horko esanak, benetan badoa mentaldeko Eibarko lankideak eta nota hona hartuko zutela, zuek esan dakoekin, ez? Hori esan da gero, lehen garbi gelitzu da guretzat, euskeriak Eibar taldean erabiltzia badakala alako proiezio sozial bat. Orduan, nik Eibar futbol taldeak euskeran alde lan hau lan hau kaleratu, jentia jakitzia gu zertan diardun euskera munduan, usten dugu badakala alako rentabilidade sozial importante bat, eta gu hortik hankoatzen dugu. Bai etxe barruan eta enpresa moduan, zuk esan dako estimulazioa, motivazioa oso kontuan hartzekoa da, eta gu guzti hori kontuan hartuta gero, pentsatzen hasi gara horren proiezio sozialakin. Gure kasuan, azkenean pertsonekin pertsonentzako lan egiten dugu, ezta? Beraz, horrere eskubideekin sartzen gera, hizkuntza eskubideak, zerbitzua, esan dugu lehen, gure misioan arreta pertsonalizatua eta kalitatezkoa ematea dagokio, beraz, kalitatezko hori emateko arreta pertsonalizatu hori gure egoitzetan dauden eta eguneko zentroetan dauden mendekotasun euren dauden pertsona horiei emateko, hizkuntza, beraik eskatutako hizkuntzan, egin behar dugu, ez? Proaktibitasunez euskera erabiliz, baina beraien hizkuntzan. Ere, gure jarraibidean jaso dugu, balin badago beste hizkuntzaren bat, ez? Mendika Euskal Herri kanpokoa dena edo, pasaiatu bargean ere bai, pertsonari arreta ematea, beste hizkuntza horri emanez, ez? Eta lortu beharko duguna ere da motivazioa, langileek ere euskera ikasi, euskera eta erabiltzeko zerbitzu hori emateko, ez? Bintzat, helburua beti pertsonai, gure egoitzetan dauden pertsonaiei arreta ahalik eta egokien ematea aldera. Zinemaren kasuan, zinema bera ja rentagarria egiteko neko zaila da, baina bai euskeraz eta bai edozein beste hizkuntzatan, ez? Eta horretaz batzutan ahaztu egiten dira batzuk, ez? Guri gertatu izan zaigu gure film batekin, ez dakit Madrila jun agian, ez? Eta zergatikan euskeraz, baina horrekin zuen merkatua murrizten aizeate, eta hori egia izan daiteke neurri batean, Espainian, baina Espainia merkatu bada eta gero munduan zehar merkatu asko daude, ez? Eta horiei begira, leheno esan detena, ez? Gu saiatzen gea gure historioak unibertsalak izatea eta beste tokietan ere
kontsumitu ahal izatea, ez? Eta alde hortatik, pixka bat, iruditzen zait, espainolez egiten badegu pelikula bat ere, gutxi gora bera maila berean jokatzen nahi gehala. Esan nahi dut, ez agian Espainiar merkatuan, baina nortik kanpo, ez? Guk adibidez, 80 egunean Frantzian estrenatu zanean, Frantzia osoan zehar, sarrera gehiago saldu zituen bertan, Espainian baino, ez? Euskal Herria barne. Gero loreak, adibidez, Netflixera saldu zan, ez territorio guztietan, Espainian adibidez ez dago, baina beste territorio askotan bai, eta horrekin rentabilizatzen dezu, ez? Zinema rentabilizatzeko bide asko daude, ez dia bakarrikan zineman saltzen dian sarrerak, ez? Eta gero baitere, telebistak bertan diruaz jartzea nolabait da, eskubideen truke, ez? Beraiek gehatzen dira eskubide hoiekin, emisio eskubide hoiekin. Orduan, badakigu ez dala agian negozio rentableena, baina posible da, eta euskeraz rentabilizatzea, ere bai, etzea aberatxe egingo, baina behintzat, etzea ez da ere galerekin gehatu beharrik, ez? Ni behintzat, handia ikustera joan nintzenan, zinema aretoa topera egon zen, ez dakite denean gertatzen den berdin, baina. Gaiz aldatuta, eta Imanol, lehen ez duzu berbarik egin, igual zuretzako galdera izango da, gero beste norbaitek zerbait gehitu nahi badu. Eleaniztasunaren aldeko apustua, geroz eta gehiago egiten da, zelan ikusten duzu eleaniztasuna? Aukera modura edo arrisku modura? Nik noski aukera moduan, ez da. Pixka bat lotu ingo dut lehengo galderi eta hau, anajek oso ondo netzat ipini du hori fokua hor, naku azkenien errentagarritasunari ez diogu egiratzen enpresa bat bezala, baizik eta igual anajek komentatu den foko horretatikan, dala geixo pertsonak, ez? Pertsonak egiten desunean, benetan motibatuta daudenean, bere inguruan lanean dela eskolan edo beste inguru batetan, pertsona horrek egiten dituzten ekintzak errentagarri bihurtzen dira, ezta? Orduan, horrekin lotuta, pentsatzen dut hizkuntza bat eta eleaniztasunarekin lotuta, niri pasatu izan zaidalako, ez? Ingelesa, pixka bat, menperatu maila batetaraino bintzat, menperatu dudanean, beste ate batzuk zabaltzen dizkizu, beste realidade batzuk ezagutzen dituzu, beste motivazio bat sortzen du zuregan, eta pentsatzen dut euskeriarekin ere, hemen inguru honetan, batez ere bizkatik kontuten dukitxe ere zein ingurutan gauden, hor badaukagula, motivazio hori lantzeko modua euskera ezagutu araziz. Eta bizkat entzun da bai Ibarko fundaziotik, bai lehen ere Miguel alkatiak esan duenarekin eta Euskara Plana Ibarkoa, eta armeria moduan ere gaudela guain transizio batetan zuzendaritzan eta nun eta oso modu naturalean daukagun euskeria gure egunerokotasunean eta estrategia bat definitzen ari garen, badaukagula zeregina, pixka bat, eleaniztasun hori ulertuta euskeraren aldetikan lantzeko, horrek ekarriko gai du, gero beste motivazio mota horiek eta errentagarritasun hori, ez? Aukera bat dudarik gabe. Horrek, eleaniztasunak edo hizkuntza aniztasunak geurean ekarri du ikasleengan halako debate handi bat. Eta debate horretan konturatu dira, anitza dela ikastetxea, kultura aniztasun izugarria dagoela, eta datuei erreparatzen badigu guk benetan errealitate berri batekin egin dugu topo, azken aldi honetan. Iaz 80 atzerritar geneuzkan ikastetxean, eta aurten 188. Iaz, 27 herrialde desberdinetatik etorritxakoak zian, eta aurten 42 herrialde desberdinetatik. Aberastasuna, izugarri, eta hori nabarmentzen da, paisaiaia aldatzen ari da alde horretatik. Eta datu berezi bat, iaz, 7 herrialdetako ikasle horiek D ereduan matrikulatu zian. Eta aurten, 23 herrialde desberdinetako ikasleak D ereduan matrikulatu dira. Horrek sortu du halako nolabaiteko motivazio horren atzetik zer dagoen, zeintzu dian testu inguruak, kontestuak, eta eredugarri izan daitekeelakoan ere ikasleak ari dira nolabaiteko realidade hori aztertzen, kultura aniztasuna lantzen, eta hortik neurri handi baten ere
behatoki bat ia sortu zuten pixkat hori lantzeko, eta gainera ausartak izan dira ikasle horiek, eta nazio batuen garapen iraunkorrerako helburu horien artean, 17 helburu horien artetik, proposamena egin dute 18. bat ere gehitzeko hizkuntza aniztasunarena, kultura eta hizkuntza aniztasunarena. Eta UNESCO etxeak ere ontzat eman du, eta pixat bide horretatik sortu duen motivazio da debatea, hizkuntz eta realidad diferenteenak, eta paisaia horrek dakarrenarekin, sortu du ikasleengan nolabaiteko euren hizkuntzarekiko kontzientzia bat edukitzea, eta gainera debate horretan eta hausnarketa horretan jartzea, euren euskararekiko eta hizkuntzarekiko jarrera nolakoa da euren ikasgeletan eta ikastetxean eta gizartean. Bueno, eleaniztasuna, gurian ez da hola interpretatzen, posten naiz zuk esan dakuaz entzutzia, gurian aukera ezin bestian. Hau da, elai automobilgintza enpresa bada, lehen espaldin badot esan ere, eta, guk piezak egiten ditugu eta kanpora saltzen dugu. Guk hizkuntzekin egunean, 4, 5, 6 hizkuntza sartuko die gurera. Eta horri erantzun behar dutzagu. Ez da bakarrik guk euskera ero erdera, euskera ero erdera da bertan dagoen gizartean dagoena, nagusiki antzulan behintzat hori, eta gero, badare, Pakistandarrak eta bardabar, hortara ohituta gare. Baina ja, enpresa barrura sartzen garenean, lan euskera zeiten dugu, antzulan euskera zeiten dugu, baina zertan lagundu dozku guri euskera kudeatziak. Euskera kudeatziak, eleaniztasun horretan, sekulako ekarpena egin dau. Gentiari bildurrak kendu dotza beste hizkuntzetara salto egiteko. Hau da, gentiak euskera ikasi da benian, eta praktikan ipini da benian, erabilerarekin, hau da ez bakarrik ikasi, baizik eta lana euskera zeitia, eta erabili da benian hizkuntza berri hori, nolabaitean buruan zeuzkan klitxeak beste hizkuntzak ikasteko apurtu egin ditu. Eta guretako oso lagungarria izen da, euskeraren bidian egin dugun alegina eta horrek erabilerara salto egiteko jarri ditugun bitarteak, gero bitarte horrek erak errepikatzeko beste hizkuntza guztiekin. Eta esaten dotzuet netako aukera da. Zaindu behar duguna da aukera horrek ez gailentzia euskerari. Azken batean gu jakin badakigu gu naiz da gure gizartean dana euskaraz egin, kanpora begira, kanpotik barrura gaur egun 40% sartzen dela gaztelaniaz. Kontutan hartzeke inglesez, frantsesez, alemanez, italieraz sartzen dana. Hori zaindu behar dugu onjo, baina guri lagundu indozku. Eta euskera aprobetsatu dezakegu tresna moduan nolabaitean eleaniztasun horretara salto egiteko. Aukera itzela. Bai. Ni behin de berriz nabil kanpora begira, ez? Gau, hau kontu hori izan da guk etxe barruko lanak egingo ditzugu da ondo egingo ditzugu ganera, hor ez da osalantari. Kanpora begira, gure lehenengo futbol taldea, dakau japonez bat, Serbiarra, Argentinarrak eta gainerkoa. Gainera mutil honek etxetik pasauko dira alako periodo labur baten, ez? Engo itxue bat, 2, 3, 4, 5 urte da zinezkoa da, jente hori euskalduntzia benetan oso zaila da. Baina orduan guk hortan aldan neurri izan diar du. Eta ni lehenguenean kontauko zuen Madridea joan ginen, Eibarre jokatzen zeben atetik Madrizan kontra, eta goizian jokatu zeben alako amistoso bat, Madrideko talde bat, takon eta gure neskak. Eta joni handik urten eman benetan bardindu genduan partidua, baina urten eman arro inda, ze partidua zan alako preferentiko kanpotxo baten, ez? Gentia desente zeuan alako txintza baterako, baina ez horren beste. Eta gure entrenatzaileak eta gure neskak partido guztian euskeraz jardun izan zeben. Orduan, entrenadoria gainera zuban nahiko tipo potentia da, eta berai bakarrik untzute jakon kanpo guztian. Da behin da berri neskeri euskeraz eta nesken erantzuna euskeraz. Orduan, benetan hori Madriden, hori egin izango bagendun Euskal Herriko kanpo guztietan, kontuan izan da gentia futbolera benetan joaten dela, hori izango litzaken eretzat benetako lana. Orduan guk, lehenengo taldean, ez dutuzten lortuko unik euskaraz itxia, hau bai, gu gara talde bakarra daukana entrenadoria eta direktor deportiboa
Mendilibar Farangaragar zaintzu zen Euskaldunak. Eta hauren inguruko jentia, Andoni eta Abar, batzu izutuko zuen, Euskaldunak. Eta gu gara Euskaldun talde bakarra prest dagoena elkarrizketa bat, ero prentzaurre bat euskera utzian egiteko. Hori etxe barro behira. Kanpora behira, erlitzak etxarra izango, Euskal Herriko talde guztiak, azten badira euskeraz egiten futbol zelaian, Euskalduna dirana, klaro. Eta prentzaurrekoak? Prentzaurrekoak guk, hori da, zuek eintzen duzue. Euskeraz eskatzen bezko zue, euskeraz eingo. Euskeraz bakarrik emonezkero, igual euskeraz bakarrik emongo da. Bai, jakina. Azken finean zuek esan duzuena, ez da igual ohitura aldaketa bultzatu egin behar da. Lehenaukuan egin duan Ibarren aurkezpen bat Euskadiko nesken selezioa Txekian kontra, ez? Da ni neuk, Eibar talde moduan tokatzeatan anfitrion lanetan egotia, da nire intervenzioa euskera utzian izan zen. Osea, hortaz, emote dituen pauso guztiak importantzia dira, baina benetan eta aldo zuen neurrizean, erlitzak etxarra izango gure futbol talde guztietan Euskal Herrizean, zelaian euskeria erabiltzeko eskaera hori eitxia ze iso gainera, ze jente asko da hori ikusten, eta benetan eredu importantzia izango nintzak. Bai, benetan. Nahi lehen pixkat aurreratu dut, zerbait elean izan gai horren inguruan. Ezken finean, zerbitzu publikoa ematen nahi, diru publikoarekin, administrazio publikoa gara, beraz, bermatu behar dugu, gutxienez hizkuntza ofizialak zerbitzu horren bitartez ematea. Aldi berean, aprotxatu behar dugu, daukagun aberastasuna, langileak daude ere bai, herrialde desberdinetakoak, eta bertan dagoen hizkuntza aberastasun hori, erabili arreta hobeago bat emateko, eta horrela motivazioa ere bultzatu, eta arreta hobetu gure erabiltzaileei. Zuentzat argi dago ez, baina ulergarria da beti euskaraz ikasi duen ikasle bat lan mundura sartzen denean lantokira sartu eta euskara erabili ezin izatea, egunon esan eta buenos días entzun behar izatea eta ez naiz ezer asmatzen ari, Ulergarria da? Labur, nire lehenengo intervenzioan esan dut, guk halako ardatz nagusi moduan daukagula etxe barruan lehenengo hitza euskeraz hitza. Naiz eta jakinez, lehenengo hitza euskeraz, eta gero hortik aurrera, norbaitek ez baldin badaki aldatuko da. Lehenengo hitza euskeraz hitza guretzat oso importantia da, da hori jarri dugu ardatz nagusi moduan. Bai, bueno, nik ulertu iten dut. Ez dugu ulertuko egunero pasatze jakuetan. Azkenean, nolabaitean, lan mundua onjo oso erdalduna da. Ordan urratsak emon biedie. Nolabaitean hori aldatzeko. Eta, bai, lehen hitza, da lehen urratsa oso garrantzitsua. Horren atzian, nolabaitean, euskaldunak buruan dauzkagun, ez dakit, olako uste txar batzuk kendu biedie, azken batean, bitorixako batekin berbetan diardu unean, lehengo hitza kostaite jako euskera zeitia, haura bitorixakua dalako ari etiketi epintzen dotzau, urrengo baten musua puskat kolore aldatzen baldin badoa hori be etxako tokatzen ari euskera zeitia. Ordan gu geuk barruan dauzkogu nolabaitean muga asko gainditzeko modukoak. Ordan hori nolabaitean trasladatu bieda gizartera. Nik uste dut lehengo hitzaren eredua ezinbestekoa dela. Eta horren ondorenian ez bakarrik lehengo hitza baizik eta erantzuna emon da gero nolabaitean konfirmatu. Baina ez dakizu euskera zala? Ez ero bai, ordan gero jarraitu baina nolabaitean onjo gaur egungo gizartean gare eta hau da niretako azpimarragarritza konturatu behar dugu. Pelota bat baldima daukagu hemen, pelota horretan nolabaitean goiko aldian darela ja lanetik hankaitera goiatzenak. Gare nolabaitean erderaz ikasitako jentia belaunaldisa, nolabaitean hile zuriza dauzkaguna naiz da gero pintau, eta gauza horrek, eta gero, bestekaldian datorrela nolabaitean gizarteko intz berrixa. Hor datoz gaztiak, eta gazte horrek nolabaitean euskeraz ikasitakoa die asko eta asko, eta horrei sarreria emon behar dotzagu euskeraz. Orduan, lehen hitzarena oso garrantzitsua da, baina gertatze jakuna eta horri aldatzeko nolabaitean erabileria daukan garrantzia eta horren kontzientzia hartzea ezinbestekoa die. Ulertu bai, bertan bizi garelako zoritxarrez,
Baina hori aldatzeko nik uste dut badauzkagula baliabideak eta nolabaitean plano kontzientera pasatzea dela askotan, nolabaitean eten dugun jardun kolektiboak eta maila handi batekoak. Orduan, ereduak sortu die lehenengo hitzarekin eta inundien guztiekin, eta horrek nolabaitean zabaltzera joan. Bueno, ez dakit zer ikusi zuzena dakan, baina, eta hau ez jakintasunetik esatete, baina pixka bat zuk esaten zen honekin lotuta, ea ez dan gertatzen baita ere, batzuetan ikasleek beraiek ere badauzkatela, bueno, modelo batzuk edo, ez, buruan, ez, eta badirudiela, ez, profesional mundura salto egite dezunean, ez, zuk ere igual zure aldetik ez dezula gehiegi jartzen, ez? Adibide bat jarrikoet, ez da agian berdin-berdina, baina onan etorrela Aitor nerekideari esan nionean, bera irakasle da UESin, Mondragon Unibertsitatean, eta beraiek adibidez praktikaren bat egiten dutenean, bueno, hau kontatzen zian, ez da beti gertatuko, baina ikasleek praktika bat egite dutenean, ikasle euskaldunak, eta film labur bat egitea eskatzen zaie, euskaraz eginiko film laburra, eta gero normalean emaitza ez da izaten beraiei gustatuko litzaieken bezainona, ez? Baina, orduan, emaitza ikuste dutenean, errua botatzen diote euskarari. Gazteleraz izango balitz hobea izango litzateke, ez? Nahiz eta euskaldunak izan, ez? Orduan, iruditzen zait batzuetan agian badaola baita ere hor, ez bakarrik enpresa mundutik jasotzen dutena, baizik eta guk eramaten duguna, ez? Edo ikasleek eramaten dutena, ez? Enpresa mundura. Orduan, agian, ez dakite galdera moduan botatzen dut, ez ote dan baita ere hori eskoletan eta landu beharko, ez? Ez dakit. Beste zeo zer. Uste dozue nahikoa egiten dala euskara bultzatzeko edo oraindik ere gehiago egin daiteke, eta zehaztu ze arlotan ikusten duzuen zuek, zuenetik aparte, zer egin daitekeen? Ontxe zabaldu dozu, edarrak ajia. Gutako nire lana hori da. Baina, bueno, gabezi batzuk badare, eta dare aukeran. Zema produktu dauzkagu euskaraz erabiltzeko. Ordan alde batetik usteot hori, sortu behar ditugula aukerak. Osea, badago jentia ja formatuta dagona, baina formatuta dagoen jente horrek aukera behar ditu erabili alizateko. Guk lanean baldin baduzku gure tresna guztiak euskaraz zela erabiliko dugu euskaraz. Ezin dugu. Makina erderaz baldin badago ezin ba euskaraz erabili. Ordan alde batetik da bakoitzak lanerako, bueno, lanerako ero konsumorako, azken batian zuen alorrian izango da konsumorako. Nola joango ga pelikulak euskaraz ikustera espaldin badare? Ba, nekez, ez? Hau da berdina. Nola ingo dugu lan euskaraz baliabideak espaldin badare? Baina horren galderia da. Eta baliabidea baldin badare eta gero espaldin badugu erabiltzen? Bale, hor zeo zein leike, baina lehenguari ezin jako erantzun, lehenguak dauka erantzun zuzena. Ez badago baliabiderik, guk erdera erabiliko dugu. Ordan baliabideak sortu enbiedie, eta sortu biedie erabiltzeko. Ez die sortu behar baliabideak hor oso polita zertzeko eta nolabaiten euskararen kudeaketan oso gauza garrantzitsua dielako ez. Sortu biedienak eroiten dienak erabiltzeko izango die. Eta horrek erabilerara pasatzen ditugunean, nolabaitean sortuko dugu nolabaitean premina bat. Premina bat baita ere beste batzuen aurrian. Eta premina horrek ingo dozkuna da, nolabaitean bakoitza dagoen alorretik euskara sortzera bideratu. Orduan, baliabideen aldetik nik uste dut garrantzitsua dela ez dagoela aukerarik. Ez dago aukerarik nolabaitean erozein ikastaro lan formakuntzan euskara zeukitzeko. Ez dago. Orduan, horrek nolabaitean sortu eta generatu inbiedi. Eta hortarako gutarik bakoitzak badauka zeregina, da eskarixa. Hau da, euskaldunok ez gare bat ere ohituta eskatzen gauzak euskeraz. Eskatzen dugu txosten bat, txosten juridiko bat, ez dakeize gai potoloren inguruan, eta ari espaldin badotzago ipintzen guri txostena euskeraz bialtzeko, ze hizkuntzetan bialduko dozue? Gazteleraz. Ordan, jarri behar dotzago apellidua gauzei. Eskatzen ditugun gauzak, eta gu euskalduna baldin baga, eta lan euskeraz egiten baldin badugu, azibiaga kanpora begira, pentsatzen ibiltzeke bestiak alako situazioa ero bestelako situazioa daukan guk euskeraz nahi dugula. Eta hori plazaratu beharko dugu.
Ordan, hori plazaratziak, ero gu geu kanpora begira dauzkagun hizkuntza preminak hola eskatziak sortuko dau premia kolektibo bat eta hori joango da hunditzen. Hori martxan jartzen espaldin badugu eta gu geratzen baldin baga oinartian moduan, nolabaitean gaurkotasunean eta hor gu muturra sartzen espaldin badugu egoera ez aldatuko. Egoera aldatuko da baldin eta eskari hori baldin badato. Ordan alderdi horretatik uste dut eskari horri, hemen bagarela batzuk eta hori haunditzia oso garrantzitsua izan leike, baliabide, tresna, formazio, lan hizkuntza alkarren artean erabiltzeko lehen hasieran bakarrik zorionak emondotzut zuri, baina danoi emoten dutzu zorionak, porque benetan honek pili egiten dago, eta hemen sentitzia, osea, pila honetan sentitzia, eta aurrera goiatzelaren sensazioa eukitzia oso motivazio haundixa hartzia da. Eta nik uste hori kontagiozua, eta nola baitean, banatu genkela beste batzuen artean. Barkatu, luzatu inaiz. Tranquil. Zeuri ere eskerrak, Eta egisa da gaina zuek enpresek eta eskaera ere behar dituzuen langile horientzako praktikak egiteko ere euskeraz eskatzen baituzue ezinbestez baldintza nagusitzat edo horrela baldin bada geuk eskainiko deun gure oferta hori halakoa izango da. Lehen kabiakoai entzuten ionean ere arreta zerbitzu horretatik gu badaukagu zikloa, baita ere arretakoa A ereduan eta D ereduan. Eskaerak, baldintzak, D eredukoak doazen einean, guk neurri baten gure eskaintza bide horretatik izangoa. Eta ziklo batzuk, uzten joan barko ditugu. Eta sartu barko gea bestearen aritik. Eta lehen da itxatu duzun, baliabide hoiek euskeraz ez dauden hoiek momentuak ere aprobetxatu behar ditugu gauzak sortzen ari direnean. Guk gurean ikusten nahi gea baita ere komunikabideen atala, benetan indarra handia hartzen nahi dela. Mikel ikusten nuanean lehen hor, derrepentean pasatu naiz, oin dela, 30 urte sortzen genituenean berrigarak eta Rasete Press eta garai hartakoak. Orduan, haiek erabili genuan, prensa lokaleko eredu hoiek sartu genituen gure ikastetxeretan ere, berri paperak, gure boletinak, orduko fanzineak eta horiedanak egiten. Oin sare soziala dauzkagu. Eta sare sozial horiek instituzio barruan, erakunde barruan, enpresa barruan sortzen ari dienean, guk 13 Twitter kontu diferente daukagu, Instagrameko hainbeste, Facebookekoak, 12 website, web horri bat, beldurgarria da. Hoiek sorkuntza prozesuan daude, eta horietan ez badaukagu protokolo zehatz batzuk, hizkuntza nola tratatu behar duen horietan, behin abiatzen direnean, gerorik geratzea zaila da. Eta justo momentu horietan, momentu on horietan, heltzen badiogu, benetan esarriko deu, zein dan ibilbidea pauta, eta pixat hortan alegintzen egia. Ni pentsatzen, lehen pixkat aipatu dut, ez da, baina zer egin dezakegun edo gure espagutik kanpo edo, hortako pixkat realidadi ere ezautu bizu, eta unlako ekitalditxak bentetan oso interesgarria diezela bata bestearen gandikan ikasitzen dalako, eta kasu konkretu honetan, Ibarren bertan ere, oantxen, fundaziotikan, baitxa ere udaletxitikan euskara plana. Gu ere, sartuta olako zea batetan, boragine batetan, olatu desberdinak daude, baina bata bestearen berri, espalin badukagu, nola aportatuzuk edo, danok 3 olatu horiek edo 4 edo diazenak bat egin behar dute, benetan olatuak eragina izan dezan, ezta? Bai interesgarria ikusten dut, modu lokal batetan ere, askotan igual pixka bat juten zaigu, Europa edo Gipuzkoa edo Euskal Herri mailara, modu lokalean ere, badaudela realitatearen ezagutza sakonagoa eta hartu aldiren neurriak zehatzagoak izan daitezke, beti ere elkarlanean aritzen bali magara. Egin beharra, hori igual badago zat egin beharra. Anekdota bat, lehengoan gertatu zitzaidan gauza bat, Gernikan, inguru euskaldun baten, 3 ume gazteleraz berbetan. 3 gazteleraz ala nola, ze argi eta garbi ikusten zan euskaldun peto-petoak zirela, eta galdetu egin nien. Baina, zergatik ari zarete erderaz berbetan, eta testualki hause erantzun zidaten, ezke erderiek gehiago moletan deu. Nola lortu euskarak gehiago molatzea? Agian pelikula gehiago jarri, zeuren eskura...
Bai, egia esan, niri zai egiten zaitola planteamendu estrategikoetan edo jartzia, ez guk azken finean, egin egiten dugu eta... Hori da azkenean egin behar dena, bai, egin eta... Baina bai, egia, nik uste dena den, hori pixkanaka egiten den bidea dela, ez? Ez dut nahi sartu analizietan, ze galdu egingo nitzateke eta ez nuke zer fundamentuz esango. Baina egitea da, eta guk bai sentitzen degula adibidez, loreak batekin edo handia batekin, nolabait baita ere, jendeak behar ditu, leheno komentatzen nuna, erreferente batzuk eta behar du harro sentitu, ez, nolabait. Bai harro sentitu bere literaturarekin, bai bere zinemagintzarekin, bai bere antzerkiarekin, edo beste edozein gauzekin, ez? Eta harrotasun horrek ematen du azkenean agian molatze hori, ez? Baina hortan nik uste sormenean, ez bakarrik sormenean, nik nire esparrua hitz egiten dut, baina saiatu behar gehala euskara bultzatzen, ez? Zuek ere, Mikel, ikusiko duzu hori, ez da azkenien umeekin ere lan egin da? Talde batean danetik daukagu, ez? Dagoz ume euskaldunak eta kanpokoak, bai. Dana dela gure arrobiko futbolaren entrenatzaile gehienak, uste dut eguneko egunaz badago hurbili egongo garela euskalduna dira da. Hori lehenengo pausua hori da, ez? Eta gainean nik uste bada ozela hor arlortan pausuak, emoteko pausu egon dio. Gain zuzen ayuntamentuak euskararen alde lana etxen da, baina nik uste kompromiso seixo bat hartu biharko gondula, hartu biharko lukela ayuntamentuak, hain zuzen presupuestoko porzentai bat euskarai dedikatzeko. Hau da, ez da bakarri zati, hau eta eusegingo, presupuestotik euneko zazpizia, euneko amarra nahi dana hor jartzia. Eta enpresa munduan ere, igual, enpresa batzuk azarratu ingoataz, baina elitzak etxarra enpresa bakoitzak lanpostu bat eta atzia euskera dinamizatzaile bat. Hau da, esklusibo enpresa horren eginkizuna euskera lantzia. Hau Euskal Herriko enpresa gizienak egingo balukete, nik uste dut aurrera paustu importante izango litzakeela. Eta hortan nik uste bada ozela, bestein bat aitzatu lizke, baina bidea hortik ondator. Bai, hil horretatik, hori oso interesgarria da, eta ingonaban beste apunte bat. Azken batean, gizarte moduan, badaukagula beste erantzunkizun, ja ipatu da 2 aldiz erantzunkizun sozialaren kontua, eta da, gazte honek, euskara ikasten daben honek, nolabaitean, nola babesten ditugu? Nolabaitean, babesaren inguruan hau da, erak nolabaitean hizkuntza hori erabiltzeko orduan zuekin jozuen hildotik hemen fundazioan, nolabaitean, erak lanera aliatzen dienean, badago hor babesa nolabaitean era jarraitzeko eta gauza bada, enpresak egin dezakena, beste bada, administrazioak egin dezakena, beste bada, gizartea bere hor gartu zenean. Eta hor gatoz baita persona individualak, ez da? Orduan alderdi horretatik uste badaukagula, nola batean bide bat, eta lehen entzun ditugu, alkarrekin gauzak aitearen hildo horrek, nik uste horrek ekarriko dabela, nola batean guztiaren erantzuna, ez hori pakete baten sartzen baldin modu, segurutik ezingo dugu lotu gauza eta zer geixegi dauzkalako, ez? Baina... Ni pixkat, ja gazteekin ez, baina molatze horretan ez, eta pixka lotuta easoko, Miguel Angelek aipatu benarekin, azkenean zaintzan ere, kanpoko jende asko dago, ez? Orduan nola egin, jende horrentzako molatzea euskera, ez? Azkenean gu, bai, nahi dugu zerbitzuan helburu bezala, jarri dugu zerbitzua euskaraz egitea, baina jende asko kanpotik dator, zaintzarloan, eta gure egoitzetara lan egitera, ez? Nola lortzen dugu pertsona horrekin, ez? A eredutik, B eredutik, D eredura pasatzea, batzuekin lortu dezu, ez? Dirudienez, baina bada jendea, bagian hezkuntza maila bajukoagoa denak, osatzen zaiona hizkuntzak ikastea, ez? Orduan nola egin metodologia berriak landu, nolabait beraiekin hori lortu ikasketa horiek, gerora zerbitzu hori gutxieneko hori emateko, ez? Hori ere. Bai, eta gaina, oitako asko, hasi dira eskatzen. Eurek hasi dira eskatzen, euskerazko alako superbibentzia kit txiki bat eukitzea ere, ereduko hiek, nahi dute, enpresa mundura joaten direnean, oinarrizko mezuak, agurrak, jendearekin tratua zuzena daukate, eta hori beharrezkotzat ikusten dute. Eta hori behar horretatik abiatuta,
baina batzuk hasi dira neurri baten, pixat bestelako pausutxo batzuk ematen. Eta eure gainera komunikazioa, lehen ikusi ditugun atzerriko jende guztiek eta bertakoek, azkenean bihurtzen nahi dira eredugarrik gelako gainontzeko ikasleentzat. Eurak egiten dien, ari diren, euren bizi plan hortan alegina izugarria da, alde batetik, eta hori bada eredu, eta hizkuntzarekin egiten nahi dian pausu hori, horrek eragiten du gainontzekoek, lotxatzea ere bat baino gehiago, eta harreman hori, klaseko harreman hori, aldatuz ere badua eredu horiek ikusita. Eta guretzako neurri baten aliziente ere bihurtzen nahi da kasu askotan. Ni erronka bezala ere jarriko nuke gure kasuan, ez? Zerbitzua eta pixka lotuta zulean aipatu desunarekin. Zerbitzua nahi dugu, gutxienez, bermatzea ere, helburua da, baina luzarora lana ere lortzea egitea euskeraz, ez? Pixkanaka. Baina, bueno, gutxienez zerbitzua bermatu. Baina hori bermatzeko lanbide heziketatik, unibertsitatetik datozaren jendeak gaitasuna dauka edo dauka titulazioa euskera zerbitzu hori emateko, hori da pixkat, zuk esan dezu, ez? A eredua dago. Ezakite, mailan zenbat lanbide heziketako zaintza arloan edo teknikari mendekotasun egoeran dauden teknikari lanbide heziketako ikasketa horiek emateko A ereduan dago, D eredua dago, B eredua dago, baina gure beharrak, ez? Asetzeko, badaukagu genuke aski hori da pixkat. Eta hori lortu arte eta bitartean daukagun langileekin nola jokatu, ez? Hori, oferta eta demandaren kontua da, eta nik uste alde horretatik, apuestu horri heltzeko prest gaude, eta gero lehen esan deun lankitetzarena ezinbesteko da. Horregatik aigea, inoiz ez bezala, enpresekin, proiektu diferentekin, osasungintzakin, eta bestelako arlo diferentekin, neurri baten, pixkate gertutik, batak besteren realidade ezagutzen. Gure ikastetxe barrutan dagoen mundu hori ez ezaguna da. Eraikin batzuk badaude hor, guk askotan esaten duen hogei ziklo. Eske batek ez daki supermerkatu horren barruan zer dagoen barrura sartzen den arte. Eta behin ezagutzen duenean ikusten ditu perspektibak euren enpresetarako, euren erakundetarako baliogarriak izan daitezkenak. Truke hori landu behar dugu. Eta ondiokan hor gu astapenetan gabiltza. Ni entzuten ebilen konversazio hori eta azken batean da eskarixa. Alkarren berri ez daukagu. Eta gauzak espaldin baditugu komunikatzen jarraituko da berdin. Hau da, ezinbesteko jotzen dut nolabaitean zuek dauzkatzuen preminak zuek jaten dozuen eskoletatik trasladatzea. Hau da, guk aukera emon behar dotzagu gizarteari eren burua nolabaitean gertatzeko. Guk eskatzen dotzagunean, ez dakit zezango dotzuet, guri norbaitek zerbitzu bat emoten maldin badozku piezen inguruan, eta eskatzen maldin badotzagu zerbitzu hori euskeraz emotia, derrepentean ez dotzagu eskabideak enduko. Baina, berai emoten dotzagu aukeria nolabaitean gertatzeko eta etorkizunari begira jartzeko. Ordan, gure eskarixak eta guk hizkuntzaren aleti dauzkagun eskarixak egi bihurtzia eta biztaratzia zeintzuk dien oso garrantzitsua da. Zuek esan dozuen moduan zuen azalian jarrita. Gu behar dugu, baina gu behar hori nolabaitean gu jaten dugun tokietara eroan dugu. Egon gara zuzendariarekin eta esan diogu begira gurera lanera etorri bietien teknikarixak premia tekniko honek dauzke eta hizkuntzaren aldetik ala eta hola formatzea eskatzen ditugu. Horrekin aukera ematen diozue zentroei gertatzeko eta eren planifikazioa aldatzeko. Orduan, hori ez bakarrik eskolekin, zan planteamentu zabalagoa, baina bakoitza dauzkan premietatik abiatuta, horrek benetan komunikatzia modu honian komunikatzia lortuko baginu, nolabaitean premia hori areagotu ingo litzake eta danok eukiko ginuke aukera geure organizazioetan pausoak emoteko eta hobetzeko hizkuntzaren aldetik. Portazio txiki bat, adibide bat ipintziaren bizkat hori eskaeraren arira. Geuk ere, lehen bat emate komentatu du, hemen, ikastaroak eta langileentzako ikastaroak eta euskeraz ikastaroak eta zenbatainokoa dira, ze portzentai ez, eskaintzen dizen Euskal Herrian lanbide heziketako ikastetxeetan hainbat eta hainbat ikastaro eskaintzen dira. Baina, benetan, gaitasuna eguneko eguna dago, euskeraz emateko ikastaro horiek. Goizetan ematen diren zikloetan, gehienak euskeraz ematen dira. Orduan,
nola ez da ongo gaitasunikan, eskoletatikan hori euskeraz emateko? Badago gaitasuna. Ez dagoena da igual eskaera hori. Edo, sartu gara karril baten, langileentzako erderaz diara ikastaroak, eta ez da kasetan nogela izan, baina hortarako egon behar da bestaldetikan ere, gu pixka dinamizau baita ere, eskaintza hori hor daukagula, eta benetan pixka pultsatu, baina bestaldetikan ere, eskaera hori agerian utzi behar da, ez da? Oso labur, atzera oso bat emongo zelen, aipatu duzunean hori molau, umien mola gorrek, lehengora bueltatzen naiz. Eta ara ezagun kontua, umiak futbolea joaten baldin badira, ahorrozinera, ero aloñamendi ikustera, ero amaika bat ikustera, da eure jokala izak euskiraz ikusten baditzu, euskiraz ditzen, nik uste beste pauso badala bide hortan. Gaineratzeko bakarrik gaur ez dut aipatu, ni berba bat eukitzen dut hor, etxat gustatzen ez dalako oso euskalduna da proaktibotasuna. Eta hori asko erabiltzen dut. Zaitik erabiltzen dugu asko proaktibotasuna, geugan dagoelako euskera kanpora etaratzea. Orduan, alderdi horretatik, euskeraz, nolabaitean, zuek eskola moduan zain egotia, da bat, baina beste gauza bat da hori, proaktiboak izatea, eta zentzu horretan naiz eta ikastaroa ezin emon, beti dago dokumentazioa banatzea, beti dago hizkuntzaren aldetiko jarrerak aztertzea eta aurrera eruatia. Orduan, nik uste eskaritza eta proaktibotasuna lotu bieko lirakiela kasunetan. Hori da. Amaitzeko azkenengo kontu bat, orain arte azaldu duzuena da zer egin duzuen euskararen alde orain arte, baina epe laburre ertainera begira baduzu egitasmoren bat, esklusibaren bat edo lortzen dugun, zerbait aurreratzerik bai? Ez dakit beste pelikularen bat euskaraz edo... Nire kasuan esan dut urrengoa gazteleraz izango dela, osea, ez dakit oso. Eta urrengoa? Baina bai, egia da, euskara gure produkzioan erabat barneratuta dakagula momentu honetan. Bueno, urrengo film luzea egia da gazteleraz izango dela, baina nahi geha oain Iban Zalduan ipuin batian oinarritutako film labur bat prestatzen, eta hori da urrengoa, baina... Bez, esklusiba bat. Planteamendu estrategikorik ez dago azkenien. Planteamendu estrategikoa badaukagu ere bai, nora nahi dugun iritsi, baina horra iristeko oraindik badaukagu, ez? Ibilbide luzea, ez? Eta orain daukagun egiteko gure hizkuntza kudeaketan zirkuloa izteko edo, ebaluazio sistema bat definitzea, benetan jakiteko ia gure egoitzetan, ez? Benetan zerbitzua euskaraz ematen dugun ere, eta lana ere euskaraz egiten dugu. Hori faltako litzeguke, kudeaketan aldetik. Gure euskera planak ondiokan ez daka urte bete. Beraz, gure hor jarretzia dana, rotulazioa, arlo guztietan euskera bultzatzen eta planakin jarretzu. Guk geure buruak hobeto zautu. Lehen kepak aitzatu du baita ere, betatu behar diela, diagnostiko bat indar dela, nortzu garen, zertarako gauza garen, eta ze aukera, zen ikusten aukerak, zugarriak dauzkagula gure aurrean, eta horiek pixkate baloratu eta estimazioan jarri. Eta hortik aurrera, nik uste elkarlanian eta gaurko ekimenak bezalako hauetaz baliatuz, nik uste ikasi eta aurrera pausuak emateko, presteon pixkat alako eskusa baltasunez, bat konpartitzeko eta batak bestearekin aurrera egiteko laguntza izaten. Guk esan dako moduan, euskaraz lan haitzen da ben enpresia da, eta hori nolabaitean zein joan bida, hor mantentzia hori da helburua nolabaitean enpresari begira, eta nik uste aurrera begira badaukagula, puskat ebaluazio aldetik eta datua jasotze aldetik eta tratamentu estadistiko batera joateko premia. Hau da, gauzak egiten diarduen, ikusten hemen gauza asko egin diela, esperientzia asko dagoela, eta nolabaitean, igual alia gaudala ordua, esperientzia guzti horrek nolabaitean, zelabaitean ebaluazio modu sistematikagoan etaratzeko, eta hortik nolabaitean aurrera bidiape etaratzeko. Danon esperientzia kontutan hartuta, eta sektore diferentetan egindako lanak kontutan hartuta. Gu bizkat, Milangelek esan duen bezala, baitokatzen zaigu ere pixka bat hori, diagnosi hori edo, ez?
gu ezagutu zegoeratan gauden, eta bai gaude puntu batetan, lehen esan duten bezala, zuzendaritza aldaketa gero Ulibarri tokatzen da ere, proiektu egitea beste urrengo 4 urtetarako, orduan gaude puntu batetan, hausnarketa guzti honek oso ondo etortzen zaizkigula, bai gaude planifikazio puntu batetan, horretaz gain, baita ere metodologia berrietan, eta hasi dela eta ez dela, lanbide-heziketan metodologia kolaboratiboak eta aurrera ematen ari gara, hor ere pixka bat hizkuntzaren trataera nola uztartu eta analizi hori pixka beintza sakondu hobetze aldera, guzti hori hor daukagu. Argi geratu da lan handia dagoela egiteko, baina horretan ari zaretela eta batez ere euskarak molatzen duela eta gaztelera baino askoz gehiago. Eskerrik asko den hori, Imanol Urresti, Anajen Arbaiza. Lanpetuta biziko zateta, aia pelikulas, Bueno, a ver, esan dozte esto zula bape pregunta ipeñe, Ontxedoko azueu, kasi nue preguntak etxiko. Mientxon lehengo ni semian kurrikulun aleitzu bihotzu, eta a ver, bate mate kolokatzen da benun batxan. Bueno, kurrikulun ahuna izetxea, kurrikulun bila baina rosakin topo inotak afitez ni hartu doko azanakin da, baina bueno, buruz dakit. Egisa esan da, ez da, listin, telefono listin bape ez da, gure semian kurrikuluna, A ver, zela zan, a ver, bai, zan, Mikel Lozada, 52 urte, Ermuan jaioa, eta ikastolan ikasitzakua, ikasle fina benetan. Bueno, fina bez, baina hola, baldarra bez, Hola del montón, Gero, problemia bakarra aukizean Don Alfonso gezatez oskun zeukala, a ver, asmatzeoten, Deficit, arreta deficitan sindromia. Coño, hori beuken bia da gero, Gure sasoian esan olako ikoten, gure sasoian alperra, tontua, geiztua, putasemia. Baina ez olako arreta deficita eta txorradak, eta txorrena da hori esan da psikologuan abialtzen da, bela. Eta psikologuan ez da ota kapun. Eta norbea zoze preguntero, preocupa bezkeo norbera bez psikologuan gana berriz be, potopau berriz be. Desde luego, bueno, aia cuidaos. Kontua da, hizkuntza pepa dazkala, Hizkuntza dazka, bueno, erderia, bueno, izatozu moduan, gaztelania, idatzi eta berba eta dana problema barik. Bueno, jeta jotan aztetxu batzutan baina, bueno, hori edo zeinek, ez da? Bueno, gero, zera, euskaria, bueno, ama hizkuntza, txika, oxa, sin más. Eta inglesa Erasmus edaino aileo zan. Bueno, aileo esan aileo, baina apunto zan. Ez eben hartu, baina apunto bai. Zeukan ingles bai eskaxakin apuntatzia bakarrindeko merito, Oie, eta bueno, hoxe, total. Nik nahi duten gauza bakarra da gure semia etxetik aldetxia. Jazta, onaino txen naukaia, aguanto maz. Barkatu erdea zezatia gatxika, Kokoteaino nauka benetan, kokoteaino, Aber, orduan. Aber, nire semiai lanpostu bat topatzia. Munduko gazte langabetu guztiekin solidarizatzia da. Eskerrik asko. Thank you very much. Obrigado. Sayonara. Aiba, astuhat, gracias. Aipa diez. Hau elgetako ez da? Zu elgetako ez da? Jose Luis Elkora, zetza zu hemen baina. Ez zitzuen, lanea ekarriko ez da? Zu jubilotu ez da, Zu nahikoa lanindiako ez da? Hau lanea zinuen ekarriko ez da? Ez, omenaldi bat jasoko dugoin. Omenaldi zen bihotzuela, Jose Luis. Jo, que chulo. Bueno, bordoni trabatik alde, engot, Jose Luis. Jeikiko bera jeiko bakarrik ez da gala, bidauz. Honek elgetakuak son bastante abizpauz, tak esku harina, honek, Jote, ana izia da bilda, bakizu. Bueno, niemetxe jarriko naiz. Talen azian esan dutena, norbetxe galderan bat, zo zer dudan gehatu bat da, Jose Luis omenak gine horretik ontsidaukazu aukeria. Neri be baina ibozue, taiak, talako gauzak, nahi zuna pregunta, Parkatu, aizu. Arrate. Arrate, bai, izan.
Azur, Eibarkoa zata del cuerpo, el futbolista. Aipa diez, aurten tranquile, pasauko urtieta, pasauko tranquilo reatxik. Bueno, geurera. Esan. Zure zebinetzat ez dakit, baina badakau lehenengo taldean masajista baten premia. Nahi da oso kurrikuluna bidatu. Oye, eta baina futbolista hola depileuta eta otzen dira nigazta. Oye, boi, salako izardi hotza, etorre gatan derrepentia monetan. Oye, que una, mene. Oye, benetan, ez dakipa, nila menopausia epazeta, baina ez dakipa. Jesus, que soy izardi hotza, Bueno, pregunta, Bueno, esan dakoa, norbaitek galderarik edo egin gura badu, oraintxe du aukera. Ne, mokorra ez da pasatzen zila honetan, Zila de estudiante, gu gerri zabalekoa gaitxun eska. Bide batez eta galderak pentsatzen ari zareten bitartean, ohartxo bat, Aizpea Brisketak protokoloak ekarri ditu, lehen azaldu digu Euskararen eskubideen protokoloa zer den, eta hortxe izkina horretan dituzue gero hartzeko. Eta orain bai, galderak. Kaixo, eguerdion. Bueno, azteko nizizikatzen hasiko niz pixkat, ezakitan galdera, komentarixo edo, bueno, zehoz ezikartzaia nahi esatera, eta sala honetan edo areto honetan uste dut, 30 urtetik bera gauzela bi pertsona, ez? Gergori, ezakitan, Gergori eta neu. Orduan, ezakit, gure ikuspuntua dan zabaltzea edo zueri galdera bat otatzea. Eta 3 aguntetxo ditut. Bat, nik uste dut gure arazua ez dala euskera, baizik eta gizarte komodo baten bizi izan garala, edo sariela, segu ez, ni bintzat holan sentitzen naiz. Gero esango neuke bai, beste arazo bat ikusten dutena nik da euskera eta euskal kulturaren autoestima, ez? Ikusten dut, ez dakit, nigo nire Bartzelonan bai ikasten eta, Erasmus aberak esan da bena, ez, Holandan, eta saltzeko orduan beti da, barkatu, pelikula euskeraz da, edo barkatu, eske nik ezak izara arazo dakat. Azten gara saltzen beti negatibotik moduan, baten daue, komplejo batik ingoia zela, ez, hortiziar. Eta nik uste dut, horreri bueltia gomerrotzagul, nahi badugu benetan bai gure herrixan, saltzen hasi edo komunikatzen hasi, horreri buelta baten behar jakola, bai barne komunikazioan eta bai kanpo internazionalizazioan, ez? Gero bigarren puntua apuntotena da, niretzako giltza dela ETV, Euskal Telebista, gaur egun iruditzen zait Euskal Telebistak estrategia eta nortasuna guztiz galdu da bela, eta adibidez gaur egun hitzaldi hau egongo balitz Euskal Telebista jendezo ikusiko lukela. Egon beharrenean, askotan dauzen, horrek ez dakit igual zait mesadan, edo baldin bada azpeitxiko ez dakiz erromerixa, uste dut ekagula erraminta bat eta arma bat izan leikena telebista bat, dauena super out, eta gaur egungo gaztiak ja ez da konsumitzen gure telebista. Ez dagolako eduki interesgarri eta eraginkorrik. Badozi programan eretzako onak urranditan. Eta kikea monarrizik itxen ditxunak orokorria, baina bestela iruditzen zait, hor falta dela, benetan lantzia, ez? Eta hirugarren apuntia dakatera, hizkuntza beba izan leikela ikusentzunezkoa, hau da, hizkuntza bezala erabili ikusentzunezkoa bera, ze gaur egun 20tik berakoak danak ikusten dabez youtuber asko, eta ondela gutxi gazte batzuekin hitz egiten, eurak ikusten dutena gehiena batez interren da youtuberrak, eta youtuberrak dira erderaz. Orduan, gaztiak baldin dabiz erderaz konsumitzen, eta erderaz bizitzen, azken finean, nahiz eta eskoletan, kriston lan hain, hortik ja dabiz akatzen euskararen estrategia hori, ez, uste dut. Eta Telecinco baldin bada liderra Euskadin, ez dakit, horra arazo badakagu, nik uste dut, bai hizkuntzatik, bai naziotik, eta bai telebistatik. Eta azken anekdota moduan, azkenengo hilabetean egon gara ETB-erako dokumental bat egiten, urrengo hilabetean urtengo dana, eta da Ibarko nortasunan inguruan, SD Ibar, bai pixkat da ardatza ez, Oier Plaza eta Jose Urkiolari zuzendariak, nire ekoizpelanetan abil, eta atentzioa itxuzdan pilo bat, grabatu genuen sekuentzia bat, 4 gaztiekin, 4 ziren 13-14 urten bueltan, eta esan keinu bat Stranger Thingsi, 4, lautik 3 euskaldunak, guras euskaldunak, ikastolan ikasten zeben, eta zegoezen nire artean erderaz berbetan. Eta nik, lotzietara pasau neban,
ze gure ikastolako basiran, ikasliak, ze ostra pasatzen hemen, ez? Eta eurekin berrotan, da, ze ikusten duzu ezuek, eta ba, youtuberrak, igual jata, Peppa Pig bada, ez dakize dauen modan, ba, el otro de la moto hori. Eta nino konturatzen, gu gauzela euskaldunak atzean geratzen, segitzen dugulako, ba, ETB-en betiko dinamika horrekin, NG batera, teleberrirako doiaz, 3 pertsona, osea, kamera, soinua eta orkeslea, eta beste pertsona asko gabiz, komunikazio lanetan, produkzio lanetan, gidoilari lanetan, osea, dana hitzen ezin helduta, eta beste pertsona asko dauz, ba hola, ez da, nik uste dut, oreka bat bilatu behar dugula gure gizartean orokorrian. Eta, bai, listo, galdera, orduan, galdera da, markatu. Ez da, niretzako, oso gai txakon bat, da, benetan, preocupatzen destana bintzat edo, benetan, ETB-ko egoera. Orduan, nire galdera edo hori da, zuentzako, zelan ezi ikasleak eskola ikuspuntutikan euskeraz bizitzeko, baina ez euskeraz gelan eta gero pasilloan erderaz, bezik eta pixkat eraginkorrak izateko. Eta gero, zelan ikusten duzuen, ikusentzun eskua, ezik eta erraminta moduan. Zen ikusten dut, dozela bi gizarte moduan, oinarte bizan duguna eta gaztiak, ez? Eta pixkat, nik uste dut, espabilatzen gara, edo atzean garatzen gara. Orduan, zelan ustartu euskera, espuntza, balioak, baloreak, eta ikusentzun eskoa. Pixkat, sakona da, baina eskirutze jata gai bat, benetan, edo zirt edo sart. Zinditzen dut txapa, baina... Bueno, hane bai, guztiz adoz, zurekin. Ni pixkat hori dijoala lehen esan duguna, Amaiak. Ez que erdia mola geixo, ez? Bueno, nik uste falta zaigula hori, ez? Euskaldun hoi, orokorrian, arlo guztietan, euskariarekin ere bai, komunikazio maila on batera iristia eta komunikazioari benetan garrantzia ematia, ez? Azuk aipatu dituzun erremintza horiei gehituko nioke, mola hori gehiago molatzeko zer egiten dugu, euskal komunikabideak erderakadetan eroriarazi, ez? Irakurri gaztea edo irakurri nesuna, ez? Hori da gu nahi duguna edo, netzat komunikazio hori, estrategia hori edo guztiz okerra da. Bai ikusten duzu bezala, benetan erakargarri egiteko euskera atez ere pixkat igual adin horietan eta ez dakaten igual sensibilizazio maila bat adinek ematen dizun eta bai landu beharko litzatekela komunikazio atal hori askoz ere estrategia Euskal Herri estrategia moduan. Bai, hitz potoloak, egoera oso potoloa da, eta neurri baten, kontutan eduki behar dugu Euskaldun ikaslea pasokoa diela. Urte terdi daude ikastetxean. Eta eurei, nolabiteko eragina sortaraziko diegu. Egia da, oinarria jartzen baitugu, horrek sortuko du. Lehen aitatu du, sare sozialena, ikastetxeak ikaslei eskainiko dien autonomi maila hori. Gu hori bizitzen ari gea, oin ikasle geukitzearen autonomia, eurek ikastetxe maila osoan sortzeko debateak, sortzeko produktuak, sortzeko zeak, baina hori kudeatzeko, nahiko, egia aitortuko dut, beldurra sortzen digu, beldurra hori kudeatzeko gauza izango otegean. Eta apostu egin dugu eurei ustearena. Eta pixator pauta batzu markatu badeu eta adostasun batera iritsi. Baina abia puntua besteik ez da, eta hor behintzat erronka oso handia da. Gero, hasierako maien guru hasi deunean, bi aldiz zero aitatu da sinistearena. Eta nik uste, guk sinistu behar deula benetan eskuartean daukagun hau, balekoa dela, erabilgarria, errentagarria dela, eta gainea molatzen duena. Aurrekoan, eta txiki moduan, aurrekoan eukigen duan, irailean bisita bat, etorri zitzaizkigun Finlandiatik, eskaera bat ikastetxea bisitatu nahi zutela, hango lanbide heziketako ikastetxe talde handienetarikoak. Eta tramitazio guztia, eskaera guztia, dana bideratu zen euskeraz. Eurakaro, erabili zuten Suomi elkartea, onuntza iristeko. Ez ziren etorri sailburu ordetzara edo bestara, nahiz eta eurekin hartu eman eguki, nahiz duten realidadetik etorri onuntza. Eta gu harrituta egatu nintzen, ginen, nola prozesu guzti hori euskeraz egin zitekeen. Nazioarteko, aitatu dezun, atal horretan,
Badauzkaguk erraminta eta baliabideak euskeraz ere egiteko, munduan zehar barreiatuta dauzkagun talde eta zehaien bitartez. Eta askotan horietaz ere eskea baliatzen. Eta eurek etorri zirenen aruntza, ez zuten nahi hemengo metodologietaz ezer jakin nahi. Hortan ez daukaten keskarik. Eurak orain daukate erreforma, hezkuntza erreforma 2018an daukate Finlandian. Eta dana eraldatzeko asmotan daude. Gu oin handik ekartzen ditugunak, ja eurak eraldatuko dute datorren urtean. Beraz, ikusiko deuze ereduri helduko diegun, baina hezkuntza erreforma datorren urtean dago. Eta euren gakoa ona zetozen, Euskal Herrira zetozen, hiru eje zertzea. Ikasleen adinaren, ikasleen arrazaren, eta ikasleen jatorrizko hizkuntzaren erabilera eta egoera ikasgeletan. Horrek, komunikazio maila horrek, eragiten zuen ikasgeletako funtzionamendu guztia. Eta egin berberdinean gizartearena. Eta hori da, eurak momentu honetan daukaten erronka. Eta handik asko ikasten aigean horretan, bada pista bat ere, zer datorkigun eta nundik jo dezakegun. Bai, bueno, esan dozunari ezin punta gehiagoetara. Ja, etara diosezu punta. Nik hemen erosi modutan klabe batzuk entzun ditut, eta oso interesantia pentsaukat. Alde batetik, gazteak nundaren kokatuta. Zuko ondo resumidu dozu, niretako mundu, fantasiazko munduan da, ez dut ezagutzen eta ezin dut gauza hundirik aportatu, baina horri heldu biejako. Eta beste gauza bat, eta hori bai ikusten da gaztien hurbildu, eta nik uste dut futbol taldiak emondabela klabia. Goazen gauzak eitera gaztiak nolabaitean erak ondo sentitzen dien eremuetan eta hizkuntza goazen eremu horretara eruatera. Hau da, elain benetan lehenengo sinistu inginuan, baina noiz hartu gontzan gustua euskerari. Nolabaitean trabak, nolabaitean beste hizkuntzak etxe izoskunean. Ja gu gurian eke ginoanian, orduan bestia nolabaitean pasatzezan gainetiko lana izatera. Orduan alderdi horretatik goazen eren gustotara. Orduan jente gaztei futbola gustatzen baldimajako, gustatzen youtuberrak aipatu dituzu, ez dakit nola sartu biagaren hor, baina horre sartu biarra daukagu. Eze horrek aldatuko dau, gustoko eremu horrek aldatuko dau eren gustoko hizkuntza. Momentu hontan gustoko hizkuntza da, gizartean entzutzen dana, eta ez dago oso baloratuta hizkuntza. Gu geuk nolabaitean atzian lagatzen dugu, ordan hori dana erak esponjak die, eta esponja horretan sortzen dabe eren mola hori eren gustoko espazioetara, eta espazio horrek libre dauzke. Orduan, nolabaitean espazio horrek era konkistau dituzte hizkuntza horretan, eta hizkuntza horrek neska mutiko gazte horrek dana konkistatu ditu. Orduan alderri horretatik, ezinbesteko ikusten da nolabaitean aurrera begira, Eibarreko fundazioak egiten dabilen lana eta antzerako taldeak inlezaketena hori gustoko espazioa dabe, eta gero nolabaitean ni galtzen naizen mundu horretan, mundu niretako berri horretan, nolabaitean pausoak egitea hor interbenitzeko. Ez interbenitzen espaldin badugu ez aldatuko. Eta gero Euskal Telebistan, gauzak egin lehizke, nolabaitean niri mina egiten doz, eta Euskal moduan mina sentitzen dut, entzuten dotenian euskeraz oso ondo moldatuko litzakien persona erderaz entzuten dotenian. Benetan, euskat gauza horrek atzeraka eta egiten da berdan. Gauza horren nolabaitean ebita oimieko ginuzke. Bi hizkuntzak natural sortzen dien enean erakutsi naiz izan ETB ero erderazko ero zerekoa. Dauka bere impactoa, hori ezin dugu kendu, orduan hori be erabili inbieko ginuke. Baina nolabaitean askoz garrantzitsua da gaztei begira, aitatu dozun hildo berri horrek, ez? Apunte txiki bat bakarrik, kontutan eukitzarena gure ikasleen adina zein dan. Molatzearena eta gaztetxoena, guk 1200 ikasle baldi baitugu, 30 urteko bata bestekoa da. Osea, gaztetxoetatik 50 urtekoa dauzkagu, eta 16 urteko batzuk ere bai. Baina bataz bestekoa 25 urtekoa da. Beraz, hain gaztetxo ere ez dira, eta molatzeko fase horiek ere gurean bukatu zen. Oin beste motivazio batzukin ere badabiltza, baina esan bezala hoien gana urbildu behar dugu. Nik oso labur eta ia nola eta kirol mundutik natorren, momentu batek frontoira joango gara. Eta momentu honetan,
giro euskalduna baldin badago frontoin izan beharko litzak, ez? Eta nire moduan frontu izalia basari, hor ikustituzue artekariak, korredoriak, euskaldun, petu-petuak, eta 1100, esaten, 100 kolorao. Horbe badao lana. Detaile txiki hori benetan kontuan hartzekoa dira, euskalduntzeko gure mundu inguru. Bai, bueno, nik YouTube mundu hau ere ez dut kontrolatzen, baina bai iruditzen zaidala horra postuin behar dela, ez? Eta, baina batez ere, bai izan YouTube edo bai izan ETV, niretzako, eta lehen esaten nuna, ez? Bultzatu behar dana da sormen propioa, eta hau da, ez mimetismoz egitea zerbait, hau da, ez Espainiar telebistan horrelako saioek funtzionatzen dute, guazen horrelako zerbait onera ekartzea, ez? Batzuetan badirudi beti kopiatzen ari gehala, ez? Nik uste dut, entzun behar ditugula hemengo sortzaileak, eta saiatu hemengo zerbait egiten, ez? Beti, eta iruditzen zait batzuetan bai jotzen dela asko kopiatzera, ez? Bai, ematen zaio nolabait espazio bat, ez, euskarari, ematen zaio formatu bat, ez? Baina gero hori ez da egiarekin betetzen, ez? Sortzen dugu existitzen ez den realitate paralelo bat, ez? Edo bintzat sentsazio hori dakat. Orduan iruditzen zait indarra egin beharra dakagula sormenean, ez? Beste galderarik? Hor. Ez da gauza berririk aipatzen, baina igual aurreko aipamena osatzearren, nik, hemen imaginatzen dut bat baino gongo dela, bere seme alabak dere bezarogo garaian sartu berria direnak, ezta? Eta nire kasuan, nire semea ikastolan egonda, orain artean, etxean, euskaraz bizi gara, euskaraz militantea gara, baina ikusten dugu, urte betetik ona, bere harremanak erdera jo dutela. Eta eragin nagusia izan da, ez, YouTuberra baina bado beste esparru, gero eta garrantzia handiago dara. Nire semeak telebista apenas ez du ikusten, ez zaio interesatzen. Irratia ere oso gutxi, egunkaria gutxiago. Eta bere harremanak gero eta gehiago dira jokuen bitartez. Gaur egungo jokuak ez dira bakarri joku. Elkartzen dira joku barruan, euren artean, elkar jotzeko, elkar burrukatzeko, hitz egiteko, eta gelitzen dira. Egiten dute kedadak, ikastolakoa, gaur arratzaldea jolastuko dugu, ez dakit, Grand Theft Auto, uste dute, ezagun egingo zaizuela, eta orduak pasatzen dute, eta ingurune horri, berarentzat naturala, erdera da. Eta kezkatzekoa da. Eta gero eta eragin handiagoa du, eta uste dute produzioarekin ere, badekola bere harremana, euskal produzio badakit dagoela, eta sortzen dela hori, baina uste produzio gehiena, ingeleraz edo gaztelaniaz egiten dela, merkatuaren edapenaren aldetik, ezta? Eta nik uste dut esfortzu handi egin behar dugula, gero eta eragin handiagoa duelako. Nire semanegan nabaria da. Arratzaldea pasatzen ditu, eta ni batzen dezaten, euraldi honen egiten du, kanpora joan, ezkelitu nahiz, ez dakiz zer, jolasteko lagunekin, eta ikastolakoak dira denak. Eta hor, erdera utxez ari dira, molatzen duelako. Bueno, beste barik. Bai, nik entzun dituten gauzetan eskertzen diot, zerbait azpimarratu nahi balin badet uste erronka handia daukaula sormen propio horretaran, ezta? Eta kontuatzean agian euskera ez dula saldu behar, ezta? Baizik eta bageala eta gure izaera dela agerian utzi behar deuna, ez? Eta ez hainbeste saldu behar hori, ez da? Nien hau salgai. Ni banaiz eta naizen hau eskaini nahi diot nire inguruai, ez da? Eta ustet hor daula erronka handi bat, ez? Euskaldun bezala kontuatzea, bageala, sortzeko gaitasune daukeula, eta lankidetza horretan gai gehala sortzeko eta berriro ere ilusio berriak sortzeko, ez da?
Eta konfiantza handi bat etorkizunean datozen gazte horiei, ez? Beste eremu batzutan, bueno, nik uste azkenean, igual hemen faltan botatzen denik beste adin bat, ez? Agian esan baino entzun inberko genuke momentu hontan gehiago, ez? Igual ja 50 urtetik gora nijoalako eta bueno, sentitzen detelako nere burua garai baten guregatik esatezan bezala, ezta? Gazte hauek ez dute zer egingo, ezta? Eta nik uste konfiantza hori jarri behar da laurruko belaunaldietan, ez? Beste iturri batzu dauzkate, eta agian gehiago entzun eta jetxi gure pedestal, irakasle pedestal horietatik, ez da? Nik euskera munduan zerbait akatsa ikusten balen badata, beti oso instruktore izan gehala, ez? Beste gabe. Ibatarra, Bergara, Arloza Tergetakuei, los baskos esan ziguten. Eta lutzatu itxe nintzen, euskaraz egiten. Zorionez, bota moteko aukera aukera nuen, eta guindala berri urte, euskaraz jakinda, erabiltzea arlotasuna sentitzen genuen. Eta gaur egun, entzutea mutiko batzuei mola, ez dadatik, hori arduratzekoa da. Eta hori da gaur gizartean pasatzen dena. Behar dugu euskara prestigiatu. Jentia zentu ditzen euskara jakin erabiltzea arlotasunez. Prestigioak daukatzetako. Hori da, esan egiten da. Euskat, zure hausnarketari jarraituz nik uste, baita ere, sinistu behar dugula daukogun aukeran. Aukera ona daukagu, jentia prestauta dator, eta igual horri gehitu behar dutzagu aitatu duzun gauza importante bat, konfiantza ipini eurengan. Esan, sortzia zuena da, baina erantzunkizuna emon. Ordan alderdi horretatik igual hori, salto hori asmatu behar dugu egiten. Onjo ez daukagu hori asmatuta, baina horri begira jarri bega. Nik ez dut etorkizunerako klabe bat hor dagola. Gu, hori, ja erditik aurrera joan dagare. Atzekoak, zebutik bultza ingo dozko, eta bultza ike horretan, nolabaitean aukera hori aprobetsatzen jakin beko ginuke konfiantza eren eskura jarrita. Bueno, bai, mi. Lehen aukera izan dut, eta ez dakit, oain berriz ere abusatzea da, baina laburtzeko eta bizkatu, gorazko animoekin bukatzeko. Gaztei begirako zeuntan, bueno, bere momentuan, da Jose Luisek esan duen egoeratik gatoz, egoera horietan oso importantea zen euskarari administrazioan tokia bilatzea, oso importantea izan zen hezkuntza sisteman tokia bilatzea, administrazioan bilatzea, etxetik manejatzen zen euskera, bueno, esparru horietan beharrezkoa zen urratsak ematea, administrazioan sartzea oso importantea izan da, hezkuntzan sartzea oso importantea izan da, baina azkenean ze bilakatu da neurri baten euskera? Da, administrazioan da politikoek itzite duten hizkuntza batzutan, hezkuntzan irakasleek eta behartzen gaituzten hizkuntza, eta suerte pizkatekin gurasoen hizkuntza. Eta hiruretako horiek batek ere ez du molatzen. Bueno, hori lortu dugu, hain kontua da, konturatzen gara, hori iten aritu garen bitartan, beste gauzatzu galtzen ari ginela, konturatu gara nun dauzkagun gabeziak, eta konturatu gara gabeziak elkarrekin konpontzeko gai garela. Orduan, lehen urratsak lortu bali ditugu, urrengoak ere lortuko ditugu, hori izan. Konfiantza hori transmititzen. Bueno, mezu positibo horrekin geratuko gara, ez da, sinistu, egin eta ohiturak aldatu araziz lortuko dugula. Eskerrik asko Imanol Urresti, Anajen Arbaiza, Miguel Ángel Elkoro Berezibar, Mikel Arrañaga, Arantza Lekuona eta Jose Mari Goenaga. Txalo bero bat, eurentzat.
Bueno, lehenago aurreratu dugu, amaitu aurretik omenaldi txiki bat egingo dugula eta horretarako mesedez datozela Imanol Urresti eta Initze Blanco. Igo daitezela ona. Bueno, ondo egindako lana da Armeria eskolako leloetako bat eta oraingo honetan euskaraz ondo egindako lana da saritu gura duguna. Lehen entzun dugu Elai taldeak euskararen alde egindako ekarpena eta horregatik gaur horixe saritu nahi dugu. Eta horretarako datorrela Jose Luis Elkoro Elai enpresako sortzailea. Txalo bero bat berarentzat. Bueno, berak azaldu du txikitan momentu baten lotza ematen ziola euskaraz hitz egiteak, baina gero asko, benetan asko egin du euskararen alde. Duela 24 urte, 1983 urtean okerrezpanabil Elai izan zen euskara plan bat abian jarri zuen lehenengo enpresa, eta ostean Elaik egindako bidetik beste asko etorri dira. Horregatik, euskararen alde egindako lanagatik eta batez ere beste enpresentzat eredugarri izateagatik gure eskerrik beroenak eta merezitako omenaldia zuretzat. Imanol Urresti Armeria eskolako zuzendariak emango dio oroigarrietako bat. Eta Ainitze Blanco Laneki elkarteko kideak beste oroigarri bat, sariz beteta joango da etxera gaur. Hemen erdian, merezi dozun moduan. Txalo bero bat. Eta nik uste gogo eta sakonak egin ditugu, pizkat tristura puntu batekin ere geratu gara, baina Jose Luis Elkoro hori emango diogu hitza benetan ondo eta posik amaitzeko gaurko jardunaldia. Zeurea da hitza? Hortik. Eskertzen dut, eta hau da, Elaiko kolektiboak bat urtean landutako egitasmoaen oparia, eta ni izan kolektiboko beste kide bat, eta hau omenaldi hau eskaintzen diot kolektiboari eta erentzako oparia. Eskerrik asko benetan. Eskerrik asko Jose Luisi, eskerrik asko euskararen alde lanean diharduzuen guztioi, eskerrik asko hau antolatu dutenei eta batez ere urreratu zaretenoi. Eskerrik asko den hori eta hurrengo batera arte. Eta ohar garrantzitsu bat, orain mokadutxo bat egongo da, euskararen inguruan berbetan jarrai dezagun. Eskerrik asko.